bai lako bakoitzagatik 200.000 kobratzeko, entzutela pixka gehi apuratu, ez? Eta hola lortu zutela mertzenari gelditzea. Interesgarria. Bai. Hor kontua beti esaten dena, ez? Impunitatea hor dago, urteak beranduago epaitu zituzten, eta epaiketaren emaitza ere, ezen gustokoa izan, ezen behartzuena izan. Hala da. Hasi dugu ostirala kantuarekin, kontu lazgarriak aipatu ditugu orain, eta oinatzek aukeraketa bat eskatuko digu. Hoi da. Nik ez zindu posizionatu, minon, eske lenguan atzo faltzen nahi ginen, eta konturatu ginen udazkenean sartu ginela. Eta sartu ginen aste honetan, uste dut, ez? 21. batean. 21 batean izan zen. Astelenean. Astelenean izan zen. Ez da 21 batean hasten? Berez, 21 bat, gaur zer da, gaur da 23. Astelena etzen 23. 23 astelena. Ez. Astelena izan zen. Bai. 23 izan zen astelena, baina 21 batean izan. Astelena ezin da 23 izan. Zergatik ez. Orduan, eta noiz hasi da, orduan. Ez dira pasa 3 egun astelenetik. Arrazoi, 22. 22 zen astelena eta esango nuke igandean hasi zela. Vale. Horrek zentzu gehiago. Wikipedia dio 23an hasi zela. Orduan, aste artean hasi zen orduan. Bai, Ez da izaten... Ostras, bani ibili nintzen, ibili naiz... Bai, ibili naiz aste guztia esaten, hemen irratian, 21 batean hasi zela. Bai, nire buruan ere 21 batean. Udakoa badakit, udara hasten dela 21 batean. Gero 23an izaten da San Juansua, baina 21 batean hasten da. Orduan nik uste nuen iraileko ere 21 batean izango zela. Bueno, kontua kontu. Ez, nintzela enteatu, semiak esan zialako gaur, ez da, bale. Eta esan behar, zue urtara gustatzen izut, gehien bat. Nik ez dut, nik Begira, ze pena itxaso delako horrean fanatika. Askotan hitzai dut itxasorekin horren inguruan, bai, eta itxaso da trantzizio garai horretako fana. Udazkena batez ere gustatzen zaio pila bat. Eta ni naiz guztiz kontrakoa. Trantsizioak ez ditut bat ere ondo eramaten. Beraz, udaberria justu, hasten delako eguzkia, egunak luzatzen hasten dira, udazkena bola egiten zaita apur bat. Dira gainera, urtaro batzuk edo hilabete batzuk goizean, aste honetan bizitzen ari garenaren bezala, ez? Goizean 9 gradu eta eguerdian 24. Eta orduan, ez dakit, kapaka janztearena eta orain izerdia, orain hotza, eguzkitan bero, gerizpetan notz, hori ez zait bat ere gustatzen. Nik ateratzen diot, alde ona eta alde txarra urtaro guztiei, baina kontua da, udarako beroa ez dut aguantatzen, egia da Euskal Herrian bizi garela eta ez duela bero handirik egiten, baina normalean nahiago izaten dut, hotza egin dezan kanpoan eta gero kapak jaztea. Kontua da, nire termostatoa ere ez dagoela oso ongi eta normalean beroa izaten du bala. Bai, Bai, naiz pertsona bat, egon daitekena tiradunetan, egon daitekena ez, pasatzen dut urte osoa tiradunetan, gero kapak jazten ditut, baina espada, azpitik aukitzen dut tiraduna, nonbait sartzen baldin naiz eta bero egiten baldin du, kapa guztiak kendu ahal izateko eta horrelakoak egiten ditut. Baina, sango nuke, udaberria asko gustatzen zaidala, zuk esan duzun horregatik, Zaloa, egunak argitzen hasten dira, ja ez dago horren ilun, lehenago, beranduago iluntzen da, eta idana gustatzen da hori, oso goiz iluntzearen, hau dako gauza onena hori da. Parkatu Malene, moztuko zaitut apur bat. Ikusi dudalako berentxo momentuan grazia asko egin didan zerbait. Esaten ari zinen, bero zalea zarela edo bero izaten duzula normalean joarrek momentu honetan jarri du manta bat. Ikusi dut altxatzen. Zuek hori ez dakizue, baina joarrek
lehen hotz egunak hasi zirenean, ezakit, aste honetan izan den edo noiz, baina lehenengo temperatura baxuak hasi ziren momentuan, esan zuen, hau da nire momentua, eta manta ekarri zuen, ona, erredakziora, eta oso pozik dago mantarekin. Bai, ikusten zaio. Eintzala, jar, venga. Gainera dauka, manta da bere jertxearen kolore berdinekoa. Ondo dago. Bakoitzak ondo. Ni naiz oso manta zalea, Udan ere, beroa egiten badu ere, sofan manta jartzen dut. Bai, nik lo egiteko behar izaten dut zerbait gainean beti. 40 gradu eginda ere ezin dut ezer gabe gainean ezer izan gabe lo egin. Bai, nik ere. Bueno, Iñatz, eta zure erantzuna, zuk bota duzun ez, me pintxo. Ez, gustatzen ez ezkitan bi gauzagia. Azten dianean euria egiten eta euten denean azte gozua euritan, hori etzai gustatzen. Osa, batez ere, ezin delako duzin. Eta malenek esan duna, egintzia goiz. Osa, bi gauza edo, bestela beste guzti alde hona eta txarra denari. Eta beste gauza txarra, parranda ateratzerakoan, beti aldeatzen da parranda gehiagoetan, atera behar dela berokiak, hori gorrotu. Bai, hori nik ere gorrotu. Begira, eta horrekin lotuta, horrek dauka lotura handia nik esan dudanarekin. Adibidez, nik aste guztian zehar, agian, problemas del primer mundo, baina daukat konflikto interno, larumatean aterako naiz Iruñan. Eta kriston hotza egingo du gauean, 9 gradu, egunean zehar kriston eguraldiona. Zeiake eramango dut. Fina, ez eraman jertxe bat, baina ez eraman txamarra, ze gero parrandan zaudela, hotza mentala da, ez duzu nabaritzen. Bai, eta gainera naiz kriston desastrea eta galtzen ditut jertxeak. Ba, orduan, argi dago, ez eraman. Bai, hotzakila ere naiz eta ez dakipa, Bueno, baina hori da, hori izango da, etorkizuneko zaloaren arazo bat, parrandan zaudenean eta ja amaitzen denean esaten duzu, hotza daukat, berdin du, etxera zoaz laizzer, edo ez, baina... Hemen geratuko da evidentzia, astelenean ahotsik gabe, edo gaixorik banator, ez dela izango parrandaren ondorioa, izango dela hotzitu naizelako. Hori izango, ez da. Johar bezala, manta batera, Manta batera, listo. Nik normalean ez dut dilema eukitzen horrekin, ze normalean hori esan dakoa, ateratzen naiz, oso arropa gutxirekin, tiradunetan eta horrela, baina badut zalantza, larun baterako nik ere ze oi hartzunen karpa montatu dute ugaldetxoko festetan eta guzti hori. Eta nik uste hor barruan egingo duela hotza, baina txoznara zerbait eskatzera joaten baldin magara. Bai. Orduan... erabakiko dugu eta astelenean ere komentatuko dugu. Ez dakite astirik emango duen Ikerrek etxeko lanak eginda utzi ditu, hor justo ibiliko gara, beraz agurtuko zaituztet eta Iker entzungo dugu zuzenean, ados? Bai, osongi, aio. Egunon entzule, egunon ekipo zer moduz, ostirala azkenean, baten ez, zuek denok ostirala disfrutatuko duzuela pentsatzen dut. Ez du inork asteburuan lanik egin behar, ez da. Entzulen artean akaso batek tokatze baldin bazaizu, animo, izango duzu, zuk ere gero jai. Gaur, bada super ostiral horietako bat Euskal Herrian, musikari dagokionez. Eta ez diot kontzertu kopuruagatik, eta hori guztia asteburuan eta badirelako, kontuz, asteburuan bada. Gauza, ugari, diot gaur kontatu ditudanetan, eta ziur oraindik ere batek ies egin didala, 12 publikazio desberdin behintzat badaudelako euskal artisten eskutik. Izan disko edo izan single. Eta, hori postekoa da. Eta gainera, 12 horietatik gehienetan emakumeak protagonista. Bigarren aldiz gertatu da iraila honetan, nik uste dut. Publikazio asko etortzea eta gehiena gainera emakumeen eskutik izatea. Eta ere bada sintoma bat nola baitere konturatzeko, gero udazkenean etorreko denaren horretan, emakumeek pixu desente izango dutela. Nik bat aukeratu dut. Orbitan zegoelako aspaldi xamarrean.
eta karri dizuet Esanezin eta Sara Zozaiak elkarrekin atera dutena. Esanezinek eta Sara Zozaiak biek ala biek ere udazkenean diskoa dakarte, biak ere esango nuke urria bueltan dutela data, diskoa argitaratzeko data, esango nuke, baina bueno, Sararen kasuan gaur bertan aurkeztuko du Orion, bere atea deituriko lana publikatu oraindik ez duena plataformetan eta publikatuko, baina edizio fisikoa gaur bertan uste dut eskuratzeko moduan jarriko duela Orion, eta hori bada posteko zerbait ez. Plataformen garaian bizi garen honetan badirudi batzuk ari direla pixka bat kontrara lan egin nahian, edo behintzat entzuleak saritu nahian entzule fidelenak, hau da, sustengua benetan ematen dietenak. Bideoklip dotore batekin dator kantu hau, ikusi bideoklipan ematen baduzue, eta ez dela, entzun. Sandakoa, gutxienez 12, publikazio gaur. Bueno, hasi da udazkeneko festa. Informazioaren aria naiz irratian. Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Proiektuak dituen implikazio juridiko eta etiko konplexuez erabat jakitun dela adiraztekin batera, Kafek Jerusalem eta Zisjordania okupatuan eraikitzen ari den tranbia publikoki defendatu du eta Nazio Batuen erakundeko lurralde palestinarrentzako errelatoreak egindako txostenari aurre egin dio. Salva Badiola, egunon. Egunon, Pegi eta egunon entzuleok, alderantziz Kafen esanetan Jerusalemgo tranbiaren proiektuak inpaktu positiboak sortzen ditu herritarrengan, eta esan du hori berretsi egin zela 2023an eta berriro ere 2025ko uztailean egindako aditu independenteen txostenen bidez. Bain zuzen Kafeko enpresa batzordeak alaela sindikatuak Israelgo estatuarekin harremanak bukatzeko eskatu dute eta baita Jerusalemgo tranbiaren proiektua bertan behera uztea. Una auténtica tomadura de pelo y en un fraude antidemocrático. Nos dan un cauce de participación que nos ha llevado un año de trabajo para cumplir todos los trámites y requisitos necesarios y nos despachan con un cuarto de hora de intervención. Bukatu da, gutxieneko pentsioak lanbide arteko gutxieneko soldatarekin parekatzeko herri ekimen legegilaren ibilbidea. EAJ zein PSek ez dute eztabaidan parte hartu eta ekimen legegila bideratzearen aurka bozkatu dute. Eztabaidari uko egin izana ere salatu dute pentsiodunek. Euskal Herriko pentsiodunek bazekiten ekimenak ez zuela jarraipenik izango, Ana Mezuk hitz egin du ekimenaren sustatzaile gisa. Uste dugu, 8 urteko borrokan merezi duela bentsat herri ekimen legegile hau, tramitera sartzea eta eztabaidatzea, eta gero ikusiko du. 40 urte igaro dira Baionako Monbar hoteleko atentatutik, Galek egindako odoltsuena 4 hamarkadaren ostean hildakoak komendu dituzte Baionan. Lau Euskal Errefuxiatuen senitartekoek Egiari Zor Fundazioaren laguntzarekin lore eskaintza egin dute Galek eginiko atentatuaren lekuan bertan Baionako Paneko karrikan. Ibilbide mingarri izan da gurea. Estatuaren bortxa pairatu dugunon bidea. Gure senideen aurka eragindako krimenen aurrean justiziak ez duelako gure aterik jo. Orokorrean egon den impunitatea naturalizatu delako eta orain arte guk pairatutako bortxaren gaitzespen orokorren galen ardurak ekidin dituztelako. Mingarria da oso, baina guk mina bertute bilakatu nahi dugu. Gure bizipenek balio dezatela berriz ez gertatzeko. Ez hemen. Eta baita fusilatu zuten 50. urteurrenaren atariko Azpeitiko udalak aitortza eskaini die Angel Otaegi eta bere senidei. Memoria publikoaren politika egiteak ondorio bat dakarkio Azpeitiko udalari. Bere ekimen guztiak giza eskubideen nazioarteko zuzenbideak ezarritako printzipio etikoetan egituratuko dira. Omenaldi honen bitartez udalerriak sendiarekiko zuen zor morala kitatu nahi izan duela azaldu du Nagore Alkorta alkateak, baita udala finkatu ere giza eskubide eta memoriarekiko errespetuan.
eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez bada nabarmentzeko jazorarik? Bai, momentu honetan pegi AP 78 errepidean 38. kilometroan urkabusta izen, Bilboko norantzan kamioi bat sutan dago, errepidea itxita dago eta desbideratzea subijanatik, naiz eta errai bat ireki duten momentu honetan. Pazientzia izan bertatik igaro berri izan ez gero, eguraldiari dagokenez esango dugu, hoberantz joko duela ostiral honetan eta eguzkiare izango dugula asteburu honetan. Ikerri Barruzea. Ostiral honetan eguraldiak azkenean egonkortzeko bidea hartuko du. Goizean behelaino trinkoa agertuko da barnealdeko hainbat bailaretan, hala ere goizean zehar orokorra mintzat eguzkiak xurgatuko du behelaino hau eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Kostaldean hodei baxu bat agertuko dira, bereziki Gipuzkoako kostaldean eta Lapurdin. Hala ere hauek ere goizean zehar pixkanaka desagertzen hasiko dira, urdinguneak nagusitzen joango dira eta eguerdi arratsaldeko lehen ordurako giro bikaina nagusituko da. Arratsaldean ia ez dago hodeirik ikusiko zeruan eta eguraldi eguzkitsu eta eder batez gozatu ahalko da. Haizeak goizean aldakorantzean joko du, barnealdean hego ukitu batekin, arratsaldean lurralde osoan iparraldekoa nagusituko da, baina orokorrean ahul ibiliko da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 2 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, eta goiza txoko batzuetan hotza izango da, bereziki Araba eta Nafarroa erdialdean. Maximoak aldiz gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 17 eta 20 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurian 19 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Jarraizpurua teknikan, irailak 26 da, ostirala. Informazioaren aria. Bukatu da, gutxieneko pentsioak lanbidarteko gutxieneko soldatarekin parekatzeko herri ekimen legegilaren ibilbidea. EAJ zein PSek ez dute eztabaidan parte hartu eta ekimen legegila bideratzearen aurka bozkatu dute. Eztabaidari uko egin izanare salatu dute pentsiodunek. Una auténtica tomadura de pelo y en un fraude antidemocrático. Nos dan un cauce de participación que nos ha llevado un año de trabajo para cumplir todos los trámites y requisitos necesarios y nos despachan con un cuarto de hora de intervención. Atxekabetuta eta serre handiarekin bukatu da Euskal Herriko pentsiodunen herri ekimen legegilaren ibilbidea. EAJ, PSE eta Voxek aurka bozkatu dute pentsioak osatzeko ekimena aintzat hartzeari, gobernua sustengatzen duten alderdiek ere uko egin diote eztabaidan parte hartzeari. Ez da eztabaidatuko. Boto azalpenaren atzean eskutatuko zarete. 155.000 herritarrek gurekin elkarlanean aritzeko gonbite bat egin dute gaur. Egon zaitezke teados, proposatutarekoarekin, izan ditzakete horren inguruan desadostasunak, agian formula ez zaizue gustatzen, baina ikuspegi demokratiko batetik, eskari horrek merezi duela beste begirune bat. Nerea Kortajarena legebiltzarkideak berak eztabaida ez bideratzea salatu du, EH Bildu eta Sumarrek bakarrik babestu dute herri ekimen legegila aintzat hartzea. Justiziazkoa da pentsio duinak aldarrikatzea eta hoiek egikaritzeko mekanismoak bilatzea. Unas condiciones, unos ingresos mínimos a las personas pensionistas, efectivamente, es una medida para romper la brecha de género. Hain zuzen, Euskal Herriko pentsiodunek bazekiten ekimenak ez zuela jarraipenik izango. Ana Mezok hitz egin du ekimenaren sustatzaile gisa. Uste dugu, 8 urteko borrokan merezi duela behintzat herri ekimen legegile hau, tramitera sartzea eta eztabaidatzea eta gero ikusiko du. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko kideak foku berezia jarri du zaintza lanetan ibili diren emakume erretiratuetan, egungo sistemak prekarietatera betikotzen dituela salatu du. Ikustezinak izan dira, egin duten lanaren etortza zor zaiela uste dugu. Egoera prekarioan bizi diren hauek laguntza behar dute urgentzi handiz. Ez dadin gertatu, heltzen zaienerako laguntza hau, planeta honetatik kanpo egotea. Hain zuzen, bereziki legebiltzar barruan 15
pentsioduneko taldea zegoen, baina kalean zeuden eta legebiltzarra inguratu duten 100 pentsiodunen sustengua ere jaso dute. Bueltaka ibili dira legebiltzarran zehar, eta beraien aldarri ere ondorengo izan da. Botoa emateko unean gogoan izango dutela atzoko eguna. Informazioaren aria. Berriro astrazarrean itzali du sakana gauerdiko ekaitza ta orain ez da maitia euriaren hotxa 2009 Goizeko 8 eta 9 gaurkoan ere gazara begira jarri beharra dugu, baina gaurkoan begira da Euskal Herritik egingo dugu, kafetikan. Euskal Herriko enpresonek proiektuak dituen implikazio juridiko eta etiko konplexuez erabat jakitun dela adieraztearekin batera, Jerusalem eta Zisjordania okupatuan eraikitzen ari den tranbia publikoki defendatu du, eta Nazio Batuen Erakundeko lurralde palestinarrentzako errelatoreak egindako txostenari ere aurre egin dio. Egoi Belategi. Kafeko zuzendaritzak adierazpen bat egin du publiko ostegun honetan Jerusalemgo tranbiaren proiektua justifikatzeko. Beasengo enpresak ziurtatu duenez, proiektuak zituen implikazio juridiko eta etiko ez jakitun, proiektua zehatz-mehatz aztertu dute eta diote, orain arte proiektuak ez duela ekarri inolako giza eskubideen urraketarik edota gizartearentzako ondorio negatiborik. Alderantziz, Kafen esanetan Jerusalemgo tranbiaren proiektuak inpaktu positiboak sortzen ditu herritarrengan eta hori berretsi eginda diotenez 2023an eta berriz ere 2025ko uztailean egindako aditu independenteen txostenen bidez. Ez du zehazten 2023ko zein garaitan egin zen txosten hori, baina gogora ekarri behar da, Gazaren aurkako sarraskia 2023ko urriaren 7tik ematen ari dela Hamasen erasoen ostean. Hortaz, txosten horietako bat gutxienez, Gazaz gain Zisjordanean ere Palestinarren aurkako operazio militarrak bete-betean ematen ari zirenean egin zen. Hemendik aurrera hauexek dira Kafek tranbia horren beharra justifikatzeko ematen dituen argudietako batzuk. Proportzionalki arabiar jatorreko herritarrak direla egungo tranbia gehien erabiltzen dutenak. Zerbitzuarekiko iritzi ona dutela erabiltzaileek oro har, diskriminaziorik ez egoteko langileen 25% arabiarrak direla edota azpiegiturako kartelegia hebraieraz, arabieraz eta ingelesez dagoela. Laburbilduz, Kafek adierazi du ez datorrela bat Nazio Batuen Erakundeko Palestinarrentzako errelatore bereziak egindako txostenarekin ez baita giza eskubideen urraketarik identifikatu. Gauzak horrela, Kafek aurreratu du proiektuari bere osotasunean eta jatorrian esleitu bezala utziko diola. Horren aurrean, Nazio Batuen Erakundeak joan den ekainean emandako datuak jarriko ditugu berriz ere mahai gainean. Kafek eraiki nahi duen tranbia horrek 27 kilometroko trenbide berriak eta 50 geltoki berri aurreikusten ditu Zisjordania barruan, kolonia sionistak Israelen menpeko Jerusalemen mendebaldearekin lotzeko. Bestalde, Kafeko enpresa batzordeak eta ela sindikatuak Israelgo estatuarekin harremanak bukatzeko eskatu dute berriro ere eta Jerusalemgo tranbiaren proiektu ere bertan bera uzteko. Hain zuzen, sindikatuak ere mintzo dira, eten bat egiteko aukeraz. Zehazki, lab sindikatuak lanuzte orokorra proposatu du urriak 15erako, Euskal Herriko lan zentroak gelditu eta genozidioaren aurrean erantzukizunez jarduteko deia egin du sindikatu abertzaleak. Ela sindikatuak berriz, lanuzte orokorrak urriak 13 ala beste data baterako proposatzen ditu. Lanuztetik arago, lab sindikatuak bestelako mobilizazio bat burutzeko aukerak ere aurre ikusten ditu, hori bai, ahalik eta zabelena izateko helburuarekin. Eta gaurkoan izango da, Benjamin Netanyahuren txanda, Nazio Batuen Erakundeko 80. batzar orokorrean, atzo berriz, Mahmoud Abbas, Palestinako agintaritza nazionaleko presidenteak Israel Gazan egiten ari den genozidioa eta Zisjordaniako okupazioa salatu ditu. Era berean, zerrendaren kontrola berak ordezkatzen duen erakundearentzat aldarrikatu du eta Hamas etorkizuneko politikatik kanpo egongo dela ere ziurtatu du.
Abasena grabatutako diskurtsoa izan da. Ameriketako Estatu Batuetako gobernuak New Yorken dagoen Nazio Batuen erakundearen asanblada orokorrera joateko bisatua ukatu zion eta. نريد أن نعيش بحرية وأمن وسلام كبقية شعوب الأرض في دولة مستقلة ذات سيادة على حدود 7. Agintari palestinarraren hitzaldia erabilioi dituen ardatzen baitan mugitu da. Nazioarteko legediaren errespetua, palestinarrek autodeterminaziorako duten eskubidea aitortua, bi estatu independenteren bermea 1967ko mugen baitan eta kolonizazio eta okupazio militarraren amaiera. Edozein kasutan mendebaldeko lider askok eskatutakoari men egin dio Abbasek, diolako Hamasek ez duela inolako ardurarik edukiko etorkizunako Palestinako estatuan. فإننا نرفض ما قامت به حركة حماس. Are gehiago, Abbasek gaitzatxi egin ditu 2023ko urriaren 7ko Hamasen erasoak eta esan du herritar israeldarrak erail eta baitzea ez dituela ordezkatzen Palestinako herritarrak. Gerra amaitu ostean hauteskundeak urtebeteko epean promestu ditu. Abbasen diskurtsoak babes handia jaso du asanblada orokorrean, baina ikusteke dago zenbateko babesa duen bere herritarren artean. Agintaritza nazionaleko buruaren aurkakotasuna oso zabalduta dago herritarren artean eta askok ustel eta Israelen morroi gisa ikusten dute. 2026an Gazan Hamasek hauteskundeak irabazi zituenetik ez ditu gehiago deitu Mahmoud Abbasek. Eta aipatuko dugu ertzaintza, hainbat pertsona ikertzen ari dela bueltako Bilboko etapako protestekin lotuta, Israelek Palestinan egindako genozidioaren aurka. Bingezupiria. Cuando sucedieron los acontecimientos de aquella etapa de la vuelta, yo expuse públicamente cuáles son los incidentes que habíamos registrado, que eran 3, y los tres incidentes que en nuestra opinión cuestionaban las normas que están establecidas y ponían en riesgo la convivencia y la seguridad, están siendo investigadas y en cuanto finalicemos este análisis o esta investigación serán puestos en conocimiento de la autoridad competente, que en este caso es el Comité Antiviolencia. Informazioaren aria. Goizeko 8:04 pasata, orainmen kontu ezberdinak nabarmendu beharra ditu ondorengo minutuetan, 40 urte igaro direlako Baionako Monbar hoteleko atentatutik, Galek egindako deltsuena, 4 hamarkadaren ostean hildakoak komendu dituzte Baionan. Galeek Baionako Monbar hotelean Ignacio Astea Suintzarra Hernaniarra, Sabina Txaidez Estoarra, Agustin Irazustabarrena Astigarragarra eta Jose Mari Etxaniz Urretxuarra erail zituztela 40 urte bete dira, irailaren 25 honetan. 4 euskal errefuxiatuen senitartekoek Egiari Zor Fundazioaren laguntzarekin lore eskaintza egin dute, Galeek eginiko atentaturik odoltsuena gertatu zen lekuan, Baionako Paneko karrikan. Ibilbide mingarri izan da gurea. Estatuaren bortxa pairatu dugunon bidea. Gure senideen aurka eragindako krimenen aurrean justiziak ez duelako gure ateriko. Orokorrean, egon den impunitatea naturalizatu delako eta orain arte guk pairatutako bortxaren gaitzespen orokorren galen ardurak ekidin dituztelako. Mingarria da oso, baina guk mina bertute bilakatu nahi dugu. Gure bizipenek balio dezatela berriz ez gertatzeko. Ez hemen, ez inon. Ez orain, ez gero. Ez dagoelako estatu arazoirik ahalbidetzen duena boteretek gisa eskubideak urratzea. 4 pertsona hil zituzten tirokatuta eta 5 bat zauritu zuten. Urte batzuk geroago hilketaren autore materialak epaitu zituzten Marseillako 2 mertzenario. Epaiketan zehar Estatu Espainiarreko zerbitzu sekretuek kontratatu zituztela aitortu zuten, baina ikerketa hori froga faltagatik itxi zuten. Familiarrek pozez hartu dute oroimen ekimena antolatzea badira 40 urte gertatu zen sarraskia gogoratzea mingarria izan arren. Begoña Asegin Olasa Jose Maria Etxanizen koinatak hitz egin du ekitaldiaren jarraipena ekin duen kazetarekin. Eta gero kotxe hartu eta etorri ginen Baionara, aber zer egitea zegoen, eta eta hemen laguntza handiak gendun, komite refusiatuen komiteakin euki gendun laguntza, beraie lagundu ziguten gauza guztik. Eta egia da, oso galduta dauzkagula, gero ordu batzuk hor daude, ez dakigula oso ondo zertatu zen, porque
xok egoera hortan gauza batzuk ahaztu egiten die. Baina, bueno, eta gero batez ere oso horra izan zen, gorputzak eraman genituenean gure herrietara, polizia eta oso desatsegina izan zen dena. Hildakoen familiek lore eskaintzan parte hartzeko gomita luzatu zieten, hainbat erakundeko ordezkariei eta erantzuna nahiko zabala izan da. Arratsaldean segida izan dute memoria ekintzek. Reduit plazan memoriaren ibilbidea egin dute, galek eginiko hainbat atentatu azalduz. Eraso horiek gertatu ziren tokian bertan, garaiko argazkien artxiboa baliatuz. Eta ibilaldiaren ondotik Monbar hotela zenaren parean, Paneko kalean, ekitaldi politikoa egin dute. Eta fusilatu zuten 50. urteurrenaren atariko Azpeitiko udalak aitortza eskaini die Angel Otaegi eta haren senidei. Hain zuzen, Nuarbe auzokoa zen 1975ko irailaren 27an, zehazki Juan Paredes Txiki eta Frapeko 3 militanterekin batera fusilatu zuten Angel Otaegi. Exekuzio horretaz 50 urte beteko dira larunbat honetan, eta hain zuzen omenaldiaren bitartez udalerriak sendiarekiko zuen zor morala kitatu nahi izan duten. Nagore Alkorta, Azpeitako alkatea. Memoria publikoaren politika egiteak ondorio bat dakarkio Azpeitiko udalari. Bere ekimen guztiak giza eskubideen nazioarteko zuzenbideak ezarritako printzipio etikoetan egituratuko dira, baita adierazpen hau ere. Horren bestez, erantzukizun instituzional horretatik abiatuta, udal honen borondatea da memoria publikoaren politika bat egitea. Eta horren bidez, egia, justizia eta errepasazioa lortzeko eta memoriari parte izateko eskubidea betetzea. Eta hori, Angel Otaegi Etxeberriari Eta hain zuzen, Otaegiren familiaren izenean eta Angelen memoria oinarri, Mertxe Urtuzaga lehengusinak hartu ditza. Frankismoan biktima bezala aitortu egon arren, Txiki eta Otaegiren memoriak berriki jasan duen errebisionismoa ere kritikatu du. Eusko Jaurlaritza biktima bezala onartu zituen, aitortu zituen, eta oin gogora guztiak ezatu biktima dela, baina konpara ditu frankismoko erramienta berdinekin. Eta hain zuzen, esan beharra dugu, baita ere, bihar bertan, nabarmentzen genuen bezala 50 urte beteko direla Juan Paredes Txiki eta Angel Otaegi fusilatu zituztela. Frapeko 3 kiderekin batera, beraiek izan ziren frankismoaren azken exekutatuak. Exekuzio egunari begiratzeak testuinguru zabalagoa eskatzen du. Zergaitik fusilatu zituzten Txiki eta Otaegi galderari erantzun ahal izateko, horrek testuingurua azaltzera garamatza, eta testuingurua azaltzeko 1973ra joan behar dugu, 1973ko abenduaren 20ra zehazki, eta Carrero Blanco hil zuen egunera. Izugarrizko leherketa izan zen Carrerorena. Espainiako presidentearen autoa airera bota zuelako eta baita politikoki ere frankismoak inolaz ere ez zuelako espero halako kolpe bat. Ez frankismoak eta ez da antifrankismoak ere, eta hor lehengakoa. Iñaki Egaña historialariak dakar gogora orduko pasarte bat. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako, Euskaldunak ez dire izan, baizik ez dire izan zen eta izango baziren, ni Euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. 3 urte lehenago Burgosko prozesua izan zen eta frankismoak orduan eta akabatutzat eman zuen, espetxean zuten auziarengatik Itziarra Aizpurua eta gogora dakar Espainiako ezkerreko mugimenduetan ere ez zutela sinetsi nahi Carrero eta hil zuenik. PCkoak gure kontra sartu ziren, zean kartzelan, egia esan da. Eta ziakoak izango zirela eta ez bazien, ziakoak. Carreroren heriotzak alertan jarri zuen frankismoa eta urte oso gogorrak izan ziren urrengoak, errepresio izugarria izan zen eta testuinguru horretan datoz Txiki eta Otaegiren fusilatzeak. Eredugarri izan nahi zuten frankismoak gidatzen ari zen erreformaren aurka egin asmo zuten guztiei abisu moduko bat.
Izugarrizko protestak izan ziren Euskal Herrian eta mundu guztian fusilatze hauen aurka hauek gauzatu eta 4 egunera 1975ko urriaren batean frankismoak indar erakustaldia egin zuen. Milaka lagun elkartu ziren Madrilen, Frankoren azken agerraldi publikoa izan zen gutxira hil baitzen. Alboan bere oinordekoa izan zen Juan Carlos Borboikoa zuela irten zen fusilatzeak defenditzera. Habla su excelencia el jefe del Estado. Todo lo que en España y en Europa se ha armado obedece a una conspiración masónica y izquierdista en la clase política. Hurrengo urteetan errepikatuko zen sekuentzia bat da, erreformarekin bat egiten duenari, alfombra gorria kontra egiten duenari, austuraren alde egin duenari egurra. Kontua kontu, auzia austura ala erreforma zen, Frankok trantsizioa ondo lotuta utzi zuela esana baitzuen. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado, sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado, con mi propuesta y la aprobación por las Cortes de la designación como sucesor a título de rey del príncipe don Juan Carlos de Borbón. Baina kontua da urte horietan 75aren bueltan belaunaldien arteko loturra berri bat sortu zela. 36ko gerra galdu zutenak zeuden batetik, frankismoaren urte ilun eta luzeen ostean Gernikako errautsetatik zetorrela aldarrikatzen zuen belaunaldi berri bat. Ura azaltzeko Jose Manuel Pagoaga Peixoto garaiko etako kidearen testigantza bat berreskuratuko dugu. Bueno, gero, Monzonek, zerbait garrantzizko zuenean, eskatzen zigun itzordua guri. Bialdu ginduzten Arpala eta biok. Da sartu eta berean, hazen zaigu oso bero hitz egiten kas alternatibaz. Oso bero. Beraz, Txiki eta Otairen fusilatzeek erakusten dute frankismoak nola gidatu nahi izan zuen bere bukaera, eta nola lortu zuen neurri handi batean gutxi gora bera berak nahi zuen bidetik eramatea, eta nola Euskal Herrian sortu zen erreformaari aurre egin nahi izan zion belaunaldi bat, 36ko Gernikako errautsetatik jaiki zen belaunaldi berri bat. Kapitana esaten zuen, kapitan batean pasau zebela, eta arek gintxizkon galdera batzuk, eta esan zion, gorputze hiltze zebenien noarbeak hartzen nahi hartzuen. I ens van deixar entrar a la madre, hijo, y lo que le da a la madre, te van a matar. Y al chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco como si fueran tus hijos. Me voy a quedar sin hijos. No, que tienes todo el pueblo vasco. Amai esan zion, bera. Biak hilbaitziren Arroagi kantauri isasoa Taien betiko loa Betiko kantazak Informazioaren aria. Hiru minutu besterik ez goizeko 8:30 izan daitezen, Eusko Alderdi Jeltzalearen arabera Donostian kalean bizi diren pertsonei afariak banatu behar zaizkie, EH Bilduk agintzen duen inguruko herrietan ezaielako halako zerbitzurik eskaintzen. Eusko Alderdi Jeltzaleko Maria Jesus Idoate zinegotziak emandako iritzia da, EH Bilduk kaleko afari solidarioen lana txarotzeko aurkeztu duen mozioaren eztabaidan. Tankera bereko hainbat adierazpen egin ditu Idoatek datu ala frogarik eman gabe. Goi Belategi. Pandemia garaian kas kaleko afari solidarioak ekimena sortu zenetik 5 urte bete direnean, talde honek egindako lanaren garrantzia onartzea eta Donostiako udalak berarekin elkarlanean aritzeko eskatzen duen mozioa aurkeztu du ostegun honetan EH Bilduk udalbatzarrean. Proposamenak elkarrekin Donostiaren sostengua jaso du, baina EAJak, PSek eta PPek aurka bozkatu dutenez ez da aurreratera. Edozein kasutan kasek udalak osoki bermatu ezin duen edo nahi ez duen zerbitzu bat ematen duela onartu ordez, oposizioaren aurka egiteko baliatu du aukera Donostiako EAJak. Kalean bizi direnen eta afaria behar dutenen kopurua Donostian haz izanaren arrazoi nagusia EH Bilduren kudeaketarekin lotu baitu Maria Jesus Idoate zinegotziak. EH Bilduko Donostiako zinegotziak eskatzen digu
donostiarrok ordaindu dezagula gure zergen bitartez beste herrietan egiten ez dutena. Idoateren arabera, Donostiara janari bila datozen asko EH Bilduk agintzen duen herrietan janaririk bermatzen etzaielako joaten dira. Ez du kopururik eman EAJko zinegotziak ez talako baieztapenik emateko iturririk aipatu. Ez du kontuan hartu era berean Donosti inguruko herri gehienetan kale egoeran dauden pertsona kopurua antzekoa dela eta agian Donostian baino altuagoa portzentajean. Hau dena gutxiez eta beste akusazio polemiko bat ere egin du Idoatek. Garbi esan beharra daukagu. Donostia beste herri batzuetatik datozen etxegabekoak ari gara hartatzen. Eta adibidea jarriko dizut, aste honetan onartu eta konfirmatu egin didatena. Kostaldeko herri batek. Onartu egin dit, eta esan egin dit. Zuek gobernatzen dezutena. Tiketak manatzen dituzte Donostira etortzeko. EH Bildu agintean den herrietan, tiketak ematen omen zaizkie kalean bizi diren pertsonei Donostian jateko alor dezaten. Baina berriz ere ez du zehaztu nork esan dion, ez da zein herrizari den, ez da tiket horiek zein garraiorako ziren ere. EH Bilduko Izar Hernandok nabarmendu duenez, kaleko afari solidarioak duela 5 urte sortu ziren udalak zuen utxunea betetzeko asmoarekin. Gauzak honela, kasek gauero 200 afari banatzen dituela gogoratu du Hernandok egunean egiten duten otordu bakarra delarik askotan. Udalaren zerbitzuek 270 otordu banatzen dituzte dagoen beharrari erantzuteko gutxiegi eta gainera otordu udal zerbitzuan sartzeko itxaron zerrenda izugarri luzea da EH Bilduren zinegotziaren arabera. Saturazioa biztakoa da, eske ezin dezue eskatu besoa gurutzatuta itxoitea, goseari. Osea, otorduak programan orain sartzen ari dira pertsonak duela urte bete baino gehiago apuntatu zirenak. Eta nola espero dugu biztiraungo dutela bitartean urte terdiz itxaron behar badute udalaren sistema sartzeko. Hori dela eta, zerbitzu hauek indartzeko eskatu dio udalari Hernandok kasekin elkarlana abiatzeko beharra nabarmenduz. Egun erakundeek egiten ez duten lana voluntarioek egiten dutela gaineratu du. EAJko Idoatek erantzun dio kaseko kideak direla udal zerbitzuekin lan egin nahi ez dutenak. PSE-rentzat eskertzekoa da larrialdi garaietan kasek egindako lana baina etxerik gabekoen arreta udalaren ardura dela berretsi du eta mozioaren kontra bozkatu. PPek berriz zerbitzurik eskaintzen ez duten inguruko herritatik etxerik gabeko pertsonak Donostiara joaten direla berretsi du EAJaren argudio berbera baliatuz. EH Bildu eta kasekin lerratu den bakarra elkarrekin Donosti izan da. Alderdi morearen arabera kasek izugarrizko balioa du. Pertsona askok egunean otordu bat izatea lortzen baitute. Eta aipatuko dugu baita ere, zalantzak pizten hasi direla, Guggenheim Urdaibai proiektuaren bueltan, Elisabete Etxanobe Bizkaiko diputatu nagusiak aurreikuspenak epeldu ditu. Todos estos elementos que he citado, sin ser concluyentes, sí condicionan que el Guggenheim Urdaibai sea viable en un horizonte temporal de corto-medio plazo. Bideragarritasuna landu den arren, EPEA baldintzatzen duten elementuak ere badaudela jakinarazi du besteak beste prozesu judizialak, deskontaminazio lanak eta hirigintza izapideak. Informazioaren aria. Arlo ekonomikoari dagokionez esango dugu, Petronorreko langileen batzarrak gehiengo zabalez erabaki duela, ostegun honetan greba mugagabe astean muskizko findegiaren sarreran daudenla aldagela berriak erabiltzeak plantillarentzat dakarren ezkutuko lanaldiaren luzapenaren aurka protesta egiteko. Sindikatuek jakitera eman dutenez, Petronorreko langileek aho batez babestu dute enpresa batzordea osatzen duten sindikatuek proposatutakoa, UGT, Comisiones Obreras, TU eta ELA dira. Batzarrak hartutako erabakiaren arabera langileek ostegun honetako 6etan ekingo diote greba mugagabeari. Eta ibilgailuentzako pieza ezberdinak egiten dituen Bosch multinazionalak 13.000 lagun kaleratuko dituela iragarri du. Gehienak Alemanian, hain zuzen, konpainiako zuzendaritzaren esan eta merkatuko baldintzako okerdu zaizkio bereziki Europan, kontinenteko kotxe ekoizleen patronalaren esanetan, urtarrila eta ekaina bitartean salmentak 0,1 jaitsi ziren. Hidrogenaren teknologia ez aurrera ez atzera dagoela dio eta Boschek asko inbertitu du honetan urtero zehazki 2.500 milioi euroko galera duela dio eta horregatik plantillan kaleratzeak egin berdituela. Gehitu du ere, Europatik kanpoko merkatuetan ari direla gehiago saltzen eta irabazien tarteak txikitu egin zaizkiola.
Eta nazioarteari dagokionez ere esango dugu Nicolas Sarkozy espetxera sartuko dutela, bera izango da, presondegia zapalduko duen 5. Errepublikako lehenbiziko presidentea, gaizkilekin elkartu izana egotzi diote Muammar Gaddafiren bitartez 2007 urteko hauteskunde kanpaina finantzatzeko. 3. aldiz zigortu dute Sarkozy. Orain arteko espetxeratzeak induak etxean egin ditu, eskomuturreko telematikoarekin. Errekurtsoa aurkezteko aukera egon arren, hilabeteko epean fiskaltzak espetxe agindua plazaratuko du. Epaia ezagutu berritan, Sarkozyk esan du kartzelan burua altxatuta egingo duela jo eskandalu bat izan arren. Cette injustice est un scandale. Je ne m'accuserai pas de quelque chose que je n'ai pas fait. Epaileen ebazpenak dio 2005 urtean Libiako diruarekin hauteskunde kanpaina finantzatzeko sarea antolatu zuela Claude Went, Brice Hortefeux eta Siad Tiekidirekin. Azken hau pasaden asteartean hiltzen. Eta Alemaniari begira ere bagaude, izan ere, bertan, gerrotzetik egin dituen maniobrarik handienak hasi bai dira. Errusianen eta Baltikoko herrialden arteko mugan itxurazko eskalada militarreko agertoki bati erantzuteko, aldi berean, Errusianen mehatxuari aurre egiteko armamentu lasterketa bati ere ekin dio. Alemaniako indar armatuak Hamburgon ari dira entrenatzen Red Storm Bravo izeneko maniobretan. Maniobra horietan Baltikoko estatuen mugetan gatazkak gora egiten badu erantzuna prest izateko ari dira entrenatzen. Kurt Leonard kanpitainak ohartarazi du ekialdeko herrialde batek NATOren Ipar Atlantikoko ituneko laguntza kolektiborako 5. artikulua aktibatzen badu, Alemania izango dela tropak eta materiala aliantzaren lurraldera eramateko Europako erdiko nodoa. Alemaniako armadak azaldu du maniobrak Alemaniaren eta bere herritarren defentsarako gaitasuna eta erresilientzia indartzen lagunduko duela, eta erasotzaile potentzialak usatzeko ere balioko duela. Errusiak Ukrainian egindako inbasioak Europako segurtasun egoera nabarmen aldatu duen testuinguru honetan. Kirol aria, naiz irratian. Behatziako 25 gutxi kirol kontuak aipatzeko tenorea naiz irratian, Inigo Llopis eta Naia Zudaire igerialiri Gipuzkoarrek 4x100 estiloko erreloboko urrea irabazi dute. Singapurren jokatzen ari den igerik eta paralimpikoko munduko txapelketako 5. jardunaldian. Malen Frantsesena, egunon? Egunon Pelli eta egunon entzule, Donostiarrak 2. urrea du Singapurren eta Zubietarrak aurrenekoa, baina aldez aurretik brontzesko 2 domina eskuratu ditu. Horiekin batera urrezko domina jaso dute goizeko sarietan, sailkapena lortu duten beste 3 igerilariak, Beatriz Lleida, Naia Zudaire eta Jose Antonio Mari. Eta Osasunari azken unean egin dioiez garaipenak sadarren. Talde gorritxoa 82 minutuz ibili da partida irabaziz, Victor Muñozek partida hasieran sartutako gol ederrari esker, baina ez dira gai izan, emaitzari eusteko eta Elxek 92. minutuan sartu du berdinketaren gola. Hasieratik geratu da argi talde baten eta bestearen asmoa. Elx baloiaren jabe egiten saiatu da Osasuna berriz, ari baloia kentzen ahalegindu da presioa eginez. Etxekoek berehala lortu dute helburua, baita saria jaso ere. 10. minutuan Victor Muñozek baloia hartu du, zuzen joan da Elxen arearantz eta iriste hartzela sekulako zartakoa eman dio baloiari. Gol ikusgarria sartu du Osasunako jokalariak. Entzongo ditugu partidu osteko bere hitzak. La verdad que sí, que es un día especial porque marco mi primer gol aquí en Primera División con nuestra gente en nuestro estadio, pero bueno, me quedo un poco con ese sabor amargo de no haber podido conseguir la victoria y irnos con este empate a 1. Eltxek baina puntu baliotsua lortu du Osasunaren aurka partidaren azken atxean. Pedrosak, Boiomoren eta Sergio Herreraren arteko gaizki ulertua baliatu du gola egiteko. Guzti hauekin gelditzen gara, eskerrik asko, Malen. Aio. Eta aipatu beharra dugu ere bestelako kirol bitxikeri bat, azken orduko albisteare badena, Carlos Soria mendizalea, 86 urterekin, entzun duzen moduan, 86 urterekin, Manasluko mendiaren gaina
gainditu du, edo heldu da bertara, 8.000ko mendietako bat da hau, eta ondorioz bera da Manasluko gainera heldu den pertsonarik adinekoena esandakoa. Carlos Soria 86 urterekin. Ez da hau, hauntzaren gauerdiko ez dula. Eta Leire Bilbao Barrueta Beñak 2025 urteko haur eta gazte literaturako sari nazionala jaso du ostegun honetan Klera lanagatik. Gerra batean harrapatutako haur baten kontakizun poetikoa da. Adinari tokatzen zaiona baino lehenago, umeak heriotza izango du aurrez aurre eta berekin elkarrezketa bat izango du. Madrilgo Kultura Ministerioako har batean jakinarazi duenez, epaimaiak Klera aukeratu du edertasun poetikoagatik eta kulturaren, bakearen eta bizikidetzaren aldeko konpromiso implizitua duen proposamen bat delako. Proiektu kolektiboa da Klera, disiplina anitzekoa, baina testua da, saritu dutena. Hala ere, pozik hartu dute guztiek. Jon Maia bultzatzaile eta zuzendariak, June San Sebastian ilustratzaileak, Maite Larburu musikariak, Kukai dantza taldeak, David Bernues bideogileak eta Kukai dantzarekin batera iaz obra argitaratu zuen elkarrek. J'en ai marre de bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains et je suis comme ça. Je parle fort et je suis France, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des lampes de bois. Regardez-moi, de toute manière, je vous en veux pas. Et je suis comme ça. Je suis comme ça. Je veux de l'amour, de la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever, la main sur le cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Usurbil bizi, irailaren 27an eta 28an, zatoz zubietara, errebotearen eguna ospatzera. Gure ondare biziaz gozatzeko aukera paregabea. Egitarau osoa, 650 usurbilbizi.eus webgunean. Usurbil turismoa, beste mundu bat posible da. Zelai talasoterapia. Ura, 33 gradutan duen zirkuitu termala. Itzurungo hondartzatik zuzenean hartuta. Egunero zabalik. Gosaltzeko aukera, aldez aurretik enkargatuta. Plan ezin hobea, ingurune natural eta eder batean. Erreserbak 944-86100 telefonoan edo 3ubebikoitz.talasoterapiazelai.com webgunean. Burdindegi honek aukera profesionalik handiena dauka. Instalaziorik handienak eta erosoenak eta aholkularitzarik onena tresnei eta makinei dagokienez. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena hauetan ere bai. Iturdindegia, laneko arropa, eraikuntza materialak, pintura... Bai, Alkainen! Euskotrenek jakinarazten du. Bat gatoz zure irrika zuri gorriarekin. Eta San Mamesen atletik anima dezazun, gure tranbiaren eta metroko 2. linearen zerbitzuak eskaintzen dizkizugu. Ordutegiak web orrian eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza.
Euskal Kostaldeko Geoparkea. Patxadaz ezagutu nahi? Deskubritu ezazu oinez Geoparkeko birari esker. 3 etapa, 3 herri eta munduan bakarra den flixa. Debako, Mutrikuko eta Zumaiako itsaslabar eta mendi ikusgarriak zain dituzu ibilaldia aztezin batean. Sartu geoparkea.eu helbidean eta hasi abentura prestatzen. Goizeko 9:04 gutxi heldu zaigu, ostiraleko analisi mailaren tenorea eta goiz honetan gurekin dauzkagu Malen Dominguez soziologoa eta Unai Fernandez de Betoño arkitektoa. Egunon, zer moduz? Kaixo, egunon. Egunon guztioi. Asteburu gogoz akaso? Bai oso. Zu nahi? Ederki hemen lainoak inguratuta Gasteizaldean, bai, asteburuari itxaroten. Hain zuzen, Unai zuretzat bigarren analisi maila da, baina Malen, zuretzat denbiziko ezagit animatua edo? Bai, gogotxu, ea kurtxonek zarrek hartzen digun, eta ikasteko oso prest. Ongi etorri naiz irratira, eta esango dizuet ez zela ausazko galdera izanea asteburu gogoz ote zeundeten, bihar bertan 50 urte beteko direlako Juan Paredes Txiki eta Angel Otaegi fusilatu zituztela. Frapeko 3 kiderekin batera, bereiek izan ziren frankismoaren azken exekutatuak. Exekuzio egunari begiratzeak testuinguru zabalagoa eskatzen du, zergaitik fusilatu zituzten Txiki eta Otaegi galderari erantzuna izateko. Horrek testuingurua azaltzera garamatza eta testuingurua azaltzeko 1973ra joan behar dugu. 73ko abenduaren 20 zehazki eta Carrero Blanco hil zuen egunera. Izugarrizko leherketa izan zen Carrerorena, Espainiako presidentearen autoa airera bota zuelako eta baita politikoki ere, frankismoak inolaz ere ez zuelako espero halako kolpe bat, ez frankismoak eta ez da antifrankismoak ere, eta hor dago lehen gakoa. Iñaki Egaña historialariak dakar gogora orduko pasarte bat. Erbesteko Jaurlaritzako lehendakaria Jesus Mari Leizaola garai horretan, urrengo egunean, atentatuaren urrengo egunean bota zuelako Euskaldunak ez dire izan, baizik ez dire izan zen eta izango baziren, ni Euskaldun lehendakaria naizenez jakingo nuen eta ez dakit tutik ez. Eta horregatik. 3 urte lehenago Burgosko prozesua izan zen eta frankismoak orduan eta akabatutzat eman zuen, espetxean zuten auziarengatik Itziar Aizpurua eta gogora dakar Espainiako ezkerreko mugimenduetan ere ez zutela sinetsi nahi Carrero eta kiltzuenik. Gure kontra sartu ziren, zean kartzelan, egia esan da. Eta eziakoak izango zirela eta ez bazien, eziakoan esku izan ginela. Eta itzoiek entzun da eta aldentzen egon ginen pixka bat. Carreroren heriotzak alertan jarri zuen frankismoa eta urte oso gogorrak izan ziren hurrengoak, errepresio izugarria izan zen eta testuinguru horretan datoz Txiki eta Otaegiren fusilatzeak. Eredugarri izan nahi zuten, frankismoak idatzen ari zen erreformaren aurka egin asmo zuten guztiei abisu moduko bat. Izugarrizko protestak izan ziren Euskal Herrian eta mundu guztian fusilatze hauen aurka. Hauek gauzatu eta 4 egunera, 1975ko urriaren batean, frankismoak indar erakustaldia egin zuen. Milaka lagun elkartu ziren Madrilen, Frankoren azken agerraldi publikoa izan zen, gutxira hil baitzen, alboan bere oinordekoa izango zen Juan Carlos Borboikoa zuela irten zen fusilatzeak defenditzera. Habla su excelencia el jefe del Estado. Todo lo que en España y en Europa se ha armado obedece a una conspiración masónica y izquierdista en la clase política. Hurrengo urteetan errepikatuko zen sekuentzia bat da, erreformarekin bat egiten duenari alfombra gorria, kontra egiten duenari austuraren alde egiten duenari egurra. Kontuak kontu, auzia austura ala erreforma zen, Frankoren trantsizioa ondo lotuta utzi zuela esana baitzuen. Respecto a la sucesión a la jefatura del Estado,
sobre la que tantas maliciosas especulaciones hicieron quienes dudaron de la continuidad de nuestro movimiento, todo ha quedado atado y bien atado. Con mi propuesta... Baina kontua da urte horietan 75aren bueltan belaunaldien arteko lotura berri bat sortu zela, 36ko gerra galdu zutenak zeuden batetik, frankismoaren urte ilun eta luzeen ostean Gernikako errautsetatik zetorrela aldarrikatzen zuen belaunaldi berri bat. Ura azaltzeko Jose Manuel Paguaga Peixoto garaiko etako kidearen testigantza bat berreskuratuko dugu. Bueno, gero, Monzonek, zerbait garrantzizko zuenean, eskatzen zigun itzordua guri. Bialdu ginduzten Arpala eta biok. Beraz, Txiki eta Otagiren fusilatzeek erakusten dute frankismoak nola gidatu nahi izan zuen bere bukaera eta nola lortu zuen neurri handi batean gutxi gorabehera berak nahi zuen bidetik eramatea. Eta nola Euskal Herrian sortu zen erreformari aurre egin nahi izan zion belaunaldi bat, 36ko Gernikako errautsetatik jaiki zen belaunaldi berri bat. Kapitana esaten zuen, kapitan batean pasau zebela, eta arek gintxizkon galdera batzuk, eta esan zion, gorputze hiltze zebenien noarbeak hartzen nahi altzuen, eta esan zion baietz, nahi etzuna, esan zion, lo que yo no quiero es dejar en Burgos. I ens van deixar entrar a la madre, hijo, y lo que le da a la madre, te van a matar. Y al chiqui, pero el pueblo, tienes todo el pueblo vasco como si fueran tus hijos, me voy a quedar sin hijos, ¿no? Eman diogu testingurua biharko 50. urteurrenari, jakin nahi dugu, nola bizi duzuen urteurren hau, pixkate interneten behiratzen ibili naiz, eta jaiogabe zeundeten, exekuzioak burutu zituztenean, Unai zurekin hasiko gara. Bai, niri falta zitzaizkidan pare bat urte jaiotzeko oraindik, eta pixkate sentsazioa da baitare Gasteizen martxoak 3ko kontuak entzuten ditudanean eta euskadanak, ezta? Oraindik jaio gabe egotekoa, baina esan nahi dute oso eragin handiko gertakariak biak ala biak, eta bihar urteurren borobila ospatzen denez, gertatzen denez, badirudi nahiko bero ere datorkigula, ezta? Ni tristura handiz entzuten ari naiz azken asteetako zenbait deklarazio, zenbait polemika, batez ere nik uste EPSek Alberto Alonso Gogora Institutoko buruzagiaren partetik hanka sartu dela barruraino, esanez Txikik eta Otaegik frankismoaren tresna berdinak erabili zituztela, nik uste iraingarriak direla alako deklarazioak. Andoni Estebanek ere EBBko buruzagiak ez ditu hobetu, ezta? Esanez, konparatuz borrokalari batzuk eta beste batzuk, eta esanez berak beste batzuk nahiago zituela, nik uste zor diegula errespetua eta oroimena eta aitortza frankismoaren kontra borrokatu ziren guztiei, eta nik uste bihar ospatuko dugu Txiki eta Otaegiren kasua, behaien fusilamenduak oso esanguratsuak izen zerelako, Franco hil baino hilabete eskas bat lehenago gertatu zirelako, eta bihar gogoratzeko eguna da, eta nik uste zor zaiela errespetua frankismoaren kontra borrokatu ziren guztiei bezala. Nik ere Unaik jo duen bide beretik joko dut, ni 87koa naiz, orduan are urrutiago ikusten dut fetxa hura, baina bai bizi izan detela beste ikuspegi antzeko batetik, eta esaterako guk erreferentziazkotzat edo prentxan ere egun hauetan gazteek eman ditugun iritziak eta irakurtzen aritu naiz, eta ikusten nuen nola frankismoaren biktima izandako batzuk erreferentetzat hartu izan diren, inkluso hezkuntzako kurrikulumean sartuak izan diren, eta beraien poesia eta lirika landu izan dugun. Eta aldiz, Txiki eta Otaegiren kasuan esaterako, ez ditugu erreferentetzat jaso beraiek, pankartetan eta horrelako irudietan ikusi behar izan ditugu, eta ez dut esango hegemonia eta periferia, baina bai esaten dezula batzuk bai ikusten ditu dela erreferente bezala landu izan direla, eta besteak alboratu eta anzturaren
zurrunbiloan sartu direla, eta hori autu politiko bat izan da azkenean, ez da nahi gabe egindako autu bat izan. Baina zuzen gero, aipamen propio bat ere egingo diogu pankarten elementuari, baina lehenik eta behin, urteurren hau oroitzeko 1975 herri ikuskizuna antolatu dute Zarautzen, Juan Paredes Txikiren sorterrian bizilekuan, eta ekimen honen berri izateko bertan da, Aritz Santa Maria lankidea, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleok, alaxe da, igande honetan ilak 28 Zarautzen 1975 herri ikuskizun ibiltaria egingo dute. Txiki eta Otegiren fusilamenduaren 50. urte hurrenean, Zarauzko hainbat talde, aktore, sortzaile eta kultureragilek eskainiko duten herri ikuskizunari buruz gehiago jakiteko Josu Txapartegik Txapasek bere etxean hartatu gaitu. Egunon Txapas, zer moduz? Egunon, ondo. Igandean eginen duzuen ikuskizun ibiltaria izpide, urduri edo dena prest? Dena prest dago. Detailetxon bat, baina dena prest dago. Peik esan duen bezala, Jon Paredes Txikiren bizilekua Zarautz izan zen, eta herrian memoriarik eta herrikoia eginen duzue. Konkretuki, garai hartan girotutako herri ikuskizuna izango da. Zerbait aurreratzerik duzu Txapaz? Bai, dana esatia da. Nola ingo deun, bea bizi izan etxean hasiko gea, jarriko ditugu bere amaren abotzak, bertsolari Andoni Gainak botako ditu bertsoak hasieran. Orduntxe 14 urtekin Txiki hasi zanean lanian hori irudikatuko deu, gero jongo gea Plaza Gorrira, han langile asamblea bat egingo deu, ondoren sartu zanean mendi zaletasun hortan Zumaiko taldean sartu zanean ingo deu pixka eta aurre osio, eta horrela, ibiliz, jongo gea Frontoi Txikira. Frontoi Txikian antzestuko deu Burgosko epaiketa, eta nola Burgosko epaiketan Txiki zan gaztia, eta dana observatu zuen eta ikasten juntzan nola zen gure herria. Eta ordun hartu zuen erabakiaetan sartzeko, 19 urtekin edo ustet, eta gero jungo gea kale nausitikan, kantari, behakin batea, aliatuko gea kuartel zaharrea. Kuartel zaharrean Itziarren semea torturatu zuen Zarautzen, Agirrezabalaga, Ondarrotarra. Eta hor, behingoz, bere tokian gertatu zen lekuan kantatuko deu Itziarren semea. Itziarren semea kantatuta geho, irudikatuko deu Txikiren fusilamentua. Baina ez hola tiruak inda guarda zibilak eta ez. Ingo deu pixkat 50 urte pasadia eta ingo deu horre danai abstrazio maila bat eman gure inkonstientian daolako eta orduan entzungo da, eusko gudariak entzungo da, baina txirula bate jota, bea lurrean eroriko da hilda, baina ez da angeldituko hilda. Gio heikingo da eta daukagun irudi batzun bidez hori dana antzestuko dio modu berezi batean. Esan behar da, Oteizaren frisoa, ama, semia eta apostoluak guk 70 urte geroago nahi deula modernizatu edo gaurkoratu. Eta orduan bai kuadro batean azalduko da ama, semia hilda eta apostoluak azalduko ja. Horiek izango ja aurtengo irudi berritzaileak. Eta gero hori bukatzen danean, jungo gea kale nausian, irudikatuko deu bai polizia naurrian korrika nola biltzeginan, baita ere irudikatuko deu isiltasuna, oinak entzute zienean, urratsak, manifestazio handia jetan Zarautzen intzianian, etzan ezarre entzuten ezpazan gure hankasoinuak kalian ibiltzen ginenak. Eta hori dana, nahi deu bukatu esperantzakin, eta orduan gaurko Euskal Herria ez da ordukua. Gaur gauza asko etorri dira, esnatu ingea herri bezala gauza askotan, antolatu ingea eta aurreagoaz, maila guztitan, da orduan bai ekologistak, feministak, langileak eta euskararen zeakoak eukiko bere momentu hortan, azkenengo momentuan sartuko jadanak, eta horrekin sartuko gea musika eskola, musika plazara. Musika plazan, ongoia musikak eta adornatuko deu aldamezela, eta han bukatuko deu esperantza emanaz herri hau aurrea dijoala. 50 urteko eriotzaura, 50 urte pasata geho, ez zala alperrik izan, baizikan ondo ikasi deula haren ejemplua,
Eta gero beste gauza bat esan behar da, guretzako txiki oso pertsona berezi bada, internazionalismoa esan de urte hauetan, bea izan zen internazionalista. Bea, ezeatikan etorri, antxe urrutitikan, nondikan etorri zen, Extremaduratik etorri, eta entenditu intzun herri honen problematika, eta bere bizitza emateraino juntzen hori guretzako da ejemplo izugarria. Txikiren bizitza gogoratuko duzue, beraz, nolakoa izan zen bere bizitza eta bide batez aipatu iztuzu zertzela batzuk, baina nolakoa zen garai hartako Zarautzko giroa? Zarauzko giroa zen langile giroa, pobretasunaren giroa, oraindik errekak zikinak zeuden, eta langile giroa, eta gero euskaltzaleak hasita zeuden esnatzen, gauzak egiten, euskal astia eta holaxe. Eta orduan bi problemak bai arazo nazionala eta batez ere euskera, eta bai arazo soziala gure barruan zeuden. Eta geroztik etorri da beste gauza batzu, baina horiek oso presente zauden gizarte hartan. Perdi Paredes, Txikiren anaia, Jon Telleria lankidak 50. urte hurrenaren testu inguruan egin duen Austurala Erreforma podcastean elkarrizketatu du eta bertan fusilamenduen ondoko elkartasuna ikaragarria izan zela azaldu du, herritarren babesa lehen unetik izan zutela adieraziz. Halaber, Txikiren senideek igandean egingo duzuen ekimenaren aurkezpenean parte hartu zuten. Horiek horrela, Txikiren familia ere omendu nahi duzue, zergatik? Bitu, Txikin ama izan da guretzako ejemplo izugarri bat, eta beha ejemplo izan da, baina behare gure herriak babestu du goiti beraino. Eta hori daukagu gure satisfazioa, familiori ez deu beine bakarrikan utzi, eta ehunka zarauztara egongia behan onduan beti. Eta hori da gauza edar bat, hor gelditzen herri baten memorian. Memoria herrikoia kontzeptua aipatu izan duzue, herri osoa inplikatu baita proiektu honetan, ez da? Bai, intentatu indeu aldan jende gehienakin elkartzia, eta herriko artista asko bintzat elkartu dira, eta, bueno, sortu dugu ikuskizun bat deitzen deuna, eta usten dute ederra izango dela. Dena den, 50. urte horren honek polemikak ere ekarri ditu, Zarautzen hain zuzen ere Aiotak kideatutako udalak txiki eta Otaegiren omenez jarritako olana azkar kendu zuen edo 1975 dena jokoan zegoen urtea erakusketa jartzeko areto publikoak erabiltzeko eskubidea ukatu die Iratzar Fundazioari eta Olaso Dorrea Fundazioari. Honen inguruan zer dieritzozu Txapas? Bueno, behitu, transizio batean bizigi aspalditikan, eta ni badakit hemendikan 10 urtea gauza hauek, espada Espainian gauzako Espaia aukertzen da ditadura moduko bat, espada berriz etortzen, gauza horiek ez dira gertatuko. Eta bakoitzak eramaten du bere bidea eta bere denbora dauzka. Gulase, pazientzia handia behar du jende gu bezala pentsatzeunak, pixkanak aldatzen dialako bildurrak, pixkanak aldatzen dia esperantzak eta gauzak. Bueno, gertatu dena, jende baten aldetikan normala iruditu zai, behak handikan dabiltza jakin gabe nun kokatu, eta ez dakile nun kokatu frankismoaren kontra altxazan movimentura, eta bere esplikazioa bilatu arte, hor gabiltza, modu bat eta bestea. Zuke orentxe bertan aipatu berri duzu, Espainian gauzak okertzen ez badira, eta azken aldian gure politikariek ere bizi dugun testu inguruaz hitz egin dute. Akaso gaur inoiz baino gehiago txiki eta Otaegiren memoria aldarrikatu behar dugu? Memoria da gauza bat behin da berriz errepikatuz egiten dena, eta gainez memoria lantzen da beti instrumentu berezi batzuen bidez. Hortarako sortu berdian instrumentu artifizial batzun bidez. Eta orduan guk etzi ingo deun movimentu hau edo ikuskizun hau da memoriari erasoiteko bezala, memoriari provokatzeko bezala, esanaz hori gertatu zen, eta modu artifizial hontan gogoratuko dugu gertatu zana. Urrengo generazioei usteko urte haietan gertatu ziren gauzak. Piskat azken galdera hortik zijoan, memoria herrikoia hitz egin dugu, zer helburu du ekimenak? Helburu du, hoxe, gu bizi izan deguna, izan genduna, esatia urrengo generazioei,
hala izan zian gauzak, eta esango izue, hola etziala izan, baina guk nola ikusin gendun, sentituen gendun, bizi izan gendun, guk esaten dizu, sinisten bakaituzue, horrela izan zian gauzak. Frankismoa, diktadurak, gure herriko askatzaile bat, Eusko Gudariak kantari erori izan hiltzuten mutil bat, zarauztarra, haren memoria gorde nahi deulako eta jarritu bere eredua. Mezu oso polita Txapas. Kalez kale ibiliko da ikuskizun ibiltaria eta zuke zenbait toki esanguratsu aipatu dituzulen, Plaza Gorria, Fronte Txikia, Kuartel Zarra edo eta Musika Plaza. Beraz, espero dugu eguraldia bidelagun izatea eta ondo joan dadila. Eskerrik asko Naiz Irratiko galderak erantzun izanagatik eta goiz honetan bada gurekin izanagatik, bai izan. Inbitatzen dugu inguruko herriko jendia eta etortzeko. Gu ez dakit pentsatzen egia 200-300 pertsonekin, baina biltzen bagia gillo, tokila daukaletan ibiltzeko eta. Eta gero dago kasi jo, nahi bada herrian zeuze janoean, bazkaldu, aukera hona dago. Bada, hortxe dute Naiz Irratiko entzulek plan bikaina iganderako, eskerrik asko Txapas gurekin izan egotagatik. Zuei. Eskerrik asko zuri ere Aritz elkarrizketa honengatik, proposamen paregabea igande honetarako. Goizeko 9:00 eta 4 dira, azken ordukoen berri ere izan beharra dugu, eta horiek ala, esango dugu ere, Danimarkako agintariek beste aireportu baten gaineko aire espazio itxi behar izan dutela, asteazkenetik ostegunerako gau bitartean, jatorri ezezaguneko drone batzuk aurkitu zituzenean, 4 aerodromoen inguruan antzeko gertakari batek ere, Kopenhague eta Osloko aireportuak ixtera behartu eta 2 egunera. Zaloa Adila, egunon? Egunon Pei eta egunon entzuleok. Danimarkako gobernuak eraso hibrido sistematikotzat jo du gertatutakoa. Men man skal selvfølgelig også finde ud af, hvordan man neutraliserer droner. Det er jo Troels Lund Poulsen Danimarkako defentsa ministroak emandako prentsaurrekoan esan du ezin dutela ziur esan nor dagoen atzean, baina badirudiela aktore profesional bat eta aldi berean jaurtitako dron mota desberdinekin egindako eraso hibrido bat izan direla. Hala ere, nabarmendu du ez dagoela zuzeneko mehatxu militarrik Danimarkaren aurka eta berretsi du ezin dela zuzeneko loturarik ezarri Errusiarekin. Moskuk ukatu egin du Estoniako aire espazioa urratu izana eta azken orduetan Danimarkako aeroportuetatik gertu atzemandako dronen gehiegizko hegaldietan parte hartzea ere errefusatu du, provokazioa helburu duen muntaia dela ziurtatuz. Eta egunaren ondik norakoen berri ere izateko gurekin da Itxaso Leon, egunon? Egunon Pei eta egunon entzuleok, Gasteizko Legebiltzarrean kontroleko osoko bilkura egingo dute ostiral honetan, hainbat interesgune izango direlarik aipagaien artean. Tatean, osasuna, Euskal Espetxe eredua edo KAF eguneko gaietako bat dugu, bihar beteko den Txiki eta Otairen hilketaren 50. urte hurrena. Gogoratuko dugu garan ere gehigarri berezia dugula. Horrekin lotuta Txiki oroitzeko ekitaldia egingo dute Zarauzko udaletxean ostiral arratsalde honetako 7:00. Adierazpen instituzional bat irakurriko dute. Bide batez, azken ostirala dugu gaur eta naizek gai hori ere jarraituko du. Beste kontu bat euskararen biziberritzearen aldeko itun soziopolitiko berrirako eskaintza proposamena aurkeztuko dutela gaur Batuz aldatuko sinatzaileen 2. batzarrean. Ostiral honetan ere Gladys saria emango diote Usue Moriri eta aipatzeko moduko beste gai bat borboiak txibiterekin izango direla gaur Iruñean. Gainera, SOS arrazakeria Nafarroak prentsaurrekoa eskainiko du adingabeen kargura dauden hainbat familiaren egoera prekarioa salatzeko. Lan gatazketan, enbixarreko langileek manifestazio egingo dute arratsaldeko 6:00, greban urte erdi bete dutelata, gainera egoitzen grebaren kasuan elak performanza egingo du Grosen, zaintzaldia izenpean, goizeko 11:00 hori, eta amaitzeko kulturan Usue Juarezen etxe bat Juxabiken poema liburuaren aurkezpena jarraituko du naizek, eta nola ez, zinemaldia ere izango dugu izpide, irratian ere leku berezia izango du. Aipatzeko jaien artean, San Fermin txikitori ere hasiera emango diote. Hoiek eta gehiago jorratuko ditugu gaur. Guzti hoiekin geldituko gara. Eskerrik asko Itxaso. Gero arte Pei. Eguraldia eta trafikoa Naiz Irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazoerarik?
Badaude zenbait kontu pegi hainbat ibilgailuren arteko istripua egonda, ene bat errepidean 426 kilometroan Legorretan, Madrilgo norantzan, errei bat itxita dago eta 2 kilometrotako autopilaketak daude. Eta bestalde gaur goizean kamioi batek su hartu du, AP68 errepidean, 38 kilometroan, Urkabusta izen, Bilboko norantzan, errei bat irekita dago, baina autopilaketak jarraitzen dute. Eguraldiaren berri ere jasoko dugu, Ikerri Berluzea. Ostiral honetan eguraldiak azkenean egonkortzeko bidea hartuko du. Goizean behelaino trinkoa agertuko da barnealdeko hainbat bailaretan, hala ere goizean zehar orokorra mintzat eguzkiak xurgatuko du behelaino hau eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Kostaldean hodei baxu bat agertuko dira, bereziki Gipuzkoako kostaldean eta Lapurdin. Hala ere hauek ere goizean zehar pixkanaka desagertzen hasiko dira, urdinguneak nagusitzen joango dira, eta eguerdi arratsaldeko lehen ordurako giro bikaina nagusituko da. Arratsaldean ia ez dago hodeirik ikusiko zeruan eta eguraldi eguzkitsu eta eder batez gozatu ahalko da. Haizeak goizean aldakorantzean joko du, barnealdean hego ukitu batekin, arratsaldean lurralde osoan iparraldekoa nagusituko da, baina orokorrean ahul ibiliko da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 2 eta 12 gradu bitartean errendituko dira eta goiza txoko batzuetan hotza izango da, bereziki Araba eta Nafarroa erdialdean. Maximoak aldiz gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 17 eta 20 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurian 19 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Urriaren 5 kilometroen jaixa Elgoibarren. Bazatoz? Elkarrekin salto euskarara! Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:10 jarraitu beharra dugu hemen, naiz irratiko informazioaren ariko analisi mailan eta jarraitu beharra dugu ere baita ere zinbestean Angelo Otegi eta Juan Paredesen bueltan gehiago jakiten. Javier Buzes, Arantzadiko historialariak Txalaparta argitaletxearekin batera liburua argitaratu du, Askatasun haizea Txiki eta Otegi frankismoaren azken fusilatuak izena duelarik lan honek. Atzo arratsaldean Azpeitian aurkeztu zuten liburu eta solalsaldi ere burutu zuten Mertxe Urtuzaga, Otegiren lehengusina, Mikel Paredes Txikiren anaia, Mikel Castells abokatua eta Javi Buzes historialariaren artean. Solasaldia bukatuta, Arantzadiko kidearekin egoteko aukera izan genuen. Javi Buzes, arratsaldeon. Arratsaldeon. Askatasun haizea liburuak, krimena, testuingurua, Juan Paredes zein Angelo Otegiren biziak jaso ditu. Helburua polemikatik irteteare badela esan berri duzu solasaldian eta jakineko genuke, ea uda honetan izan den zalapartakea zuri historialari bezala lan egiteko garaian baldintzatu ate dizun? Bueno, libro bukatu nuen justo polemika horretik, osea, que, bueno, kasu honetan, lasaitasunez idatzen nuen liburua, jakinda halako gaia beti bere polemika dauka, ez? Bai, hor dago polemika, zoritxarrez, tamalez, frankismoko garaiko krimen bat, frankismoko garaiko gertakaera, lehen esan dudana, ez? Gaur egungo betarrokoekin ezin degula epaitu edo aztertu iragana, ez? Eta, bueno, hor erriskutsu hori beti dago hor, ez? Idatzen dugunean edo ikertzen dugunean zerbait gertuko oroimena deitzen dioguna, Euskal Gatazkari buruz, hor dago. Zuzeu ere, jaio gabea zinen Juan Paredes eta Angelo Otegi exekutatu zituztenean, nabaritzen duzu ezberdintasunik bereziki kontakizunean exekuzioaren garaia bizi izan duten artean eta gaurko generazio gazteenen artean?
Bai, noski. Bizi zienen garai horretan ikusten da daukala perspektiba zabalagoa. Zeren bizi dira garai hartan, bizi dira orain, eta hor ikusten da, nabaritzen da argi nola haiek daukaten bere buruan perspektibak zabalagoa aztertzeko nola izan ziren garai hartako gauzak eta nola aldatu dian eta aztertzeko analisi kritiko bat egiteko prest daudela. Gaur egungo belaunaldiak edo gaur egungo perspektibatik batez ere interesa politiko daudenean hor estutzen dira, bidea estutzen dira eztabaidak. Beti ateratzen da hitz potoloak, terrorismoa, halako terminoak, eta horrekin lortzen dena da, eztabaida desagertzea eta analisi kritiko eta lasaitasunez egitea gauzak. Liburuan ere esaten duzu, geure buruari galdetu behar diogula, zer dela eta erruztatzen diren errepresaliatuak, zuk baduzu honen erantzuna? Bueno, zaila da jakitea. Egin behar duguna dago historialariak, da, aztertzea, ikertzea, testuingurun jartzea datuak. Dago pasaje historiko bat, dago krimen bat, badaude kontestu baten, eta hori aztertu behar dugu. Erakutsi jendeari zer gertatu zen, eta nik uste bakoitzak, heldua gea, gure gizartea, euskal gizartea heldua da, bakoitza hauteratzeko bakoitza bere ondorioak. Nik uste, azken finak jartzen badugu elementu guztia mahai gainean, gero historialariok ez dugu jartzen normalean ondorioa hor mahai gainean. Bentu, hau izan da eta punto eta horrela irakurri behar dugu gertatutako. Ez, horik jendea egin behar du gure lanari esker. Idatzi duzu ere errebisionismo garaian gaudela. Ezakit, nolatan dira hain garrantzitsuak bi exekuzio hauek halako kontuetan erortzeko? Eske errebisionismo oso kuriosa da, zeren Espainia mailan errebisionismoa dago zalantzan jartzen dutenean errepublika garaia. Ea legitimoa zen edo ez zen legitimoa, gero justifikatzeko frankismoa. Euskal errebisionismo desberdina da. Euskal errebisionismoa juten da frankismoaren azken hamarkadetara eta egiten dutena da obsesionatuta daude deslegitimizatzeko antifrankismoa batez ere antifrankismo independentistak, orduan egiten dutena da zuritzea frankismo hori. Eta kauso emblematikoa da. Zeren hau dira azken fusilatuak. Eta azken fusilatuak gainean hor beti egon dira Euskal azken urteko indarra hartu zuten bai otai, bai batez ere txiki, eta simbolikoki piso handia daukate, eta errebisionismora area doa. Hori da puntu oso importantea esateko bitu, eske hauek ez ziren antifrankistak, hauek ziren terroristak, orduan hor dago betiko, eta benetan, arlo politikoan edo gizartean, igual ez da bai da oso interesgarria, baina historialaren artean ez daka sentiduri, zeren badago diktadura bat, Europako azken diktadura fascista, eta horren kontra mugimendu desberdina daude, baliabide desberdina erabilin zituzten, eta hori ez da epaitzeko, baizik eta aztertzeko. Urte esanguratsua izan zen 1975 urtea, Iratzar eta Ola Sodorreak fundazioak egin duten erakusketak dena jokoan zen urtea izenburua dauka, edota naiz irratian izan dugun podcastak haustura ala erreforma, oso izenburu iradokitzaileak dira bi hauek. Urte honetako testuinguruan oso nabaria zen aldaketak burutzeko urtegakoa izan zitekela? Urte oso importantea ulertzeko, azken urteko, Euskal gatazka ulertzeko oso urte klabea dira. Frankismo zen bukatu, Franko hil zenean, frankismo jarraitu zuen, eta erresistenzia antifrankista ere jarraitu zuen. Beraz, bere garrantzia du, gaude bide gurutze baten, ze gertatuko zen, haustura, erreforma, hor polemika horretan daude talde desberdinak modu ezberdinetan ulertzeko, eta gaur egungo irakurketa ere. Hor gaur orain dela gutxi hitz egitea el régimen del 78 hori izan zen orain dela gutxi. Oain hasi dira zalantzan jartzen nola izan zen transizio hori Franko hilda gero, ez? Baina ikuspuntu metodologia historiografikorekin egiten da ere bai, ez bakarrik gizartean, ez? Baita ere
nabarmentzen da, noski nola ez ezinbestean, exekuzioak, Angel Otaegi eta Juan Paredesek bazkenan bizitza galdu zutela, baina ez da ere hainbeste hitz egiten, beraien militantzia politikoaren abia puntuaz, ez dakit, ikartu ahal izan duzu ere beraientzat etan militatzeko motivazioa ere zein izan zen? Bai, nik uste dut liburuan azaltzen da, gainetikan, zeren liburu txikia da, baina bai, testinguru kontatzen danean, badagola gizarte mobilizatu da, bai, batez ere Euskal Herrian, da, antifrankismo indartsuena estatu mailan hemen dago, alde batetik bi faktore daudelako importantea, aldarrikapen soziala eta beste aldetikan nazionala, eta hori batu egin zutenean, indarra hartuzun, eta nik uste dut bi aldarrikapen horiek aurki ditzakegu bai Otaegin, bai Txikin, ez? Eta hori da bere ibilbidea, hau dira euskaldunak, hemen gaztetxoak, hemen bizizienak, eta realitate horretan, represioa, frankismo garaian, haiek bi arima horiek aurkitzen ditugu, ez? Bai, aldarrikapen soziala haiek bere lanean hasi ziren protestatzen, mobilizatzen, eta bai, euskal nortasuna prest zeuden berreskuratzeko eta mobilizatzeko. Eta nik uste simbologia hori dauka, ez? Haiek hor nabaritzen da hor daudela, ez? Atzerrian egon zen oposizioari ere atal propioa eskaintzen zaio liburuan, baina akaso harritzeko elementua bada ere, Azpeitian Angel Otaegirentzako errukia eskatu zela udalbatzan, hau frankismo betean gertatu zen, ez dakit, atentzioa deitu dezake honek? Bueno, gertatzen dena da, frankismo bukaeran udal korporazioen askotan, udal korporazioetan jazude mugimenduak, ez? Ja, zinegotzia zienak, ja daude perfilak ezberdina, ez zien, bai, frankismoko udala zien, baina hor ja badaudela jendea, fabrikatan bai, badaude nazionalista batzuk ja sartuak udaletxetan. Orduan, haiek daudete, haien ikusten dira nola, pues hori, zalantza horiek zer egin, zeren ez egin, zeren, representatibidad frankista zien, baina bestalde ikusten zutela hori zegoela ja bukatzen, ez? Eta, bueno, beste zinegotzi, beste korporazioak ziren garai hartan ja bukatzen frankismo bukaeran. Baitare exekuzio aginduak ez ziren, Frapeko 3 militante eta etako 3 militantena, orotara 11 ziren, eta azkenean ministroen kontseilura igaro zirenean exekuzio agindu guzti hauek, hainbat indultu egon ziren, Garmendiarena tartean, ez dakit, zein izan zen motivazioa nabarmentzeko hauek exekutatuko dira, hauek indultatuko dira, egon zen irizpideren bat hautaketa hori egiteko? Bueno, nik uste haiek nahi zutela, bueno, alde batetik golpe bat eman mai gainean, hau ejekutatuko ditugu, eta beste aldetik beste redentzio pixkat ematea, hor beste irudi bat ematea, ez? Eta karo, hor zeuden, konmutatu zituen, hor libre ez, baina gero ez zuten ejekutatu adibidez, emakume bat aurdun zegola. Orduan, karo, perfilak ez desberdina ziren, ez da berdinetako militante bat, akusazio zana hil zutela Guardia Zibil bat, edo emakume bat aurdun zegoela, ez? Baina nik uste argi zeuzkatela fusilatzea batzuk. Eta irizpide orokor bat ez dut uste, baina, bueno, badaude perfilek adibidez emakumea, hori nazioarteko presioa hor zegoen, orduan, haie saiatu ziren modu kutre baten, batzuk bai, baina beste batzuk ez, ea nazioarteko irudia aldatzen den. Berriz, eriotza aktetan, Txiki eta Otaegiren eriotzaren arrazoiak ezkutartu zituzten. Ez dakigu honek zer nolako zentzua izan dezaken, baldin eta publikoki iragarri baldin badiren exekuzio horiek? Hori oso kurioso da, eta beti gertatzen da. 60. hamarkadatik aurrera, hilketa guztietan, estatuaren biktimaren akta de funzion horretan, beti agertzen da, shock traumatiko, halako gauzak ez da jartzen, benetan, edo fusilatu zutela, edo bi tiro ditula. Zergatik egiten zuten ikuste konstantzia ofiziala geratzeko, hau ez dala krimen bat. Naiz eta jendea jakin nola izan zen, ofizialki hau da
interesatzen zaiguna. Hemen ofizialki zer da, eta hori, bere importantzia du, zeren orain ikertzen dugunean edo eskatzen danean justizia esaten du, ez, ofizialki esaten duna, tipo hau, hemen ez du jartzen ezer, ez dakigu fusilatu da, agian txikiota egin kasua oso publiko izan zen, eta, hori berdin da ze jartzen du, baina beste kasutan ez diala oso ezagunak, froga bakarra, froga dokumental bakarri da, eriotza akta, eta eriotza akta horretan ez du jartzen fusilatu zutela bazik eta hori, shock traumatiko edo alako gauzak. Solasaldian ere elementu deigarria, aipatu duzu, esan duzu, zailagoa dela 60. hamarkada ikertzea, zehazki, 36ko estatu kolpea baino, ezakit, hori esan ostean, akaso ondorio estatu daiteke edo imagina dezakegu oraindikan badagoela zer jakitekoa kasu honi buruz? Bai, seguro dagola informazio gehiago. Seguro, kasu honetan eta beste kasuetan. Dana ez daukagu artxibo guztiak zabaldu da, ez daude. Eta horrela da, hori da estrategia bat, zeren legeak esaten du 50 urte pasa behar dira dokumentazio konsultatzeko, 50 urte pasa dira, baina hor daude sekzio no ofizial hor daude gauzak gordeta, seguro. Zeren, azken fina estrategia da, oain pasa dira 80 urte, gertatutako bat, hori ja ez dago biktimariorik, ez dago biktimak, ez dago inork erreklamatzeko. Baina, karo, 40 urte, 50 urte, orduan beldur horri daukate, ez? Beldur horri daukate, agian justizia eskatuko dute eta agian biktimarioak bizi dira. Orduan, hori dokumentazio beti dago gehiago, baina, kasu honetan, suerte daukagu, zeren familiek gorde dituzte dokumentu asko. Azkenik ere jakin nahi dugu zentzu horretan eta liburu honen egiteko lan guzti horietan Miguel Castells abokatuaren eragina noraino heltzen da? Bueno, Miguel Castell altxor bada, zeren informazio asko dauka buruan eta bere paperetan, ez? Eta nik usteet informazio ez dugunean aurkitzen, beti Miguel Castellen atea jo, eta hor badakizu ulertzeko gauzak, ulertzeko kontestuak, informazioa lortzeko, eta berari esker posible izan da liburua eta beste ikerketa batzuk. Guztioekin galtzen gara, Javi Uzes, mila esker gurean izategatik. Vale, mila esker zuei. Gauxe bera, atzokoan Javi Uzesekin izan genuen solasaldia, eta honi buruz ere hitz egingo dugu, analisi mailan, Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoñorekin, eta bereziki, esango dugu, Askatasun haizea liburuan besteak beste aipatzen dela, hor bakoitzak bere buruari galdetu behar diola, ea zer dela eta erruztatzen diren errepresaliatuak, horri buruz ere galdetu diogu, Javi Uzesi, ea honen bueltako erantzunik edo baote duen, jakin nahi dugu, ea zuek ere nola ikusten duzen hau, ea nolatan jartzen den ez baian errepresioaren aurka egin duena eta ez errepresioa gauzatu duena, Malen? Bai, nik uste etor, bataia kulturala eta kulturalki inposatzen den diskurso hori dela definitzen duena, ez aipatzen zenuen erruztatze edo biktimatzat ez ikuste hori. Nik uste diskurso hegemonikoetatik egiten den irakurketa hori baldin bada, hori indartzen dela bitarteko ezberdinen bitartez, eta azkenean hori dela kalatzen duena, eta kontra boteretik edo horren kontra egiten den guztia eginda ere, kasu honetan herri ekimenetik abiatu dira txiki eta otaegiren fusilaketaren 50 urte urren honetan, ekimen asko instituzionalak ere egongo dira, baina nire ustez pixua handia dauka Euskal Herriak horretan intzidentzia egin nahi duela, eta horren erakusle dira, bai Iratzar eta Olasodorreak antolatutako erakusketa, leku batzuetan Zarautzen kasu udalak ez dugu baimenik eman udalareto bat erabiltzeko. Hor ere nahiko erakusgarri izan daiteke udalaren posizioa, bai pankartaren harira, erakusketa, hainbat agerpen egon dira kontu horrekin, eta nik uste dut, bai, herritarroi dagokigula horretan kontrapixu bat jartzea,
Eta batez ere, ni bezalako gaztei begira, memoria historikoaren errelato bat jaso dezagun, eta ez dadin izan, hegemoniatik egiten den hori bakarrik. Horrek seguraski jarraituko du, indarra duelako eta jarraituko duelako, baino oso garrantzitsu iritze zait herritarrek ere horretan parte hartzea. Unai? Nik uste zure galderari erantzunez, deslegitimatu nahi delako antifrankismoa, eta bereziki funtsean deslegitimatu nahi dena da independentismoa, ezta? Nik uste horren aurrean, memoria landu egin behar dela, eta bi elkarrizketetan, bi ikuspegi osagarri ikusi ditugula oso interesgarriak, ezta? Txapasen kasuan, eta Zarautzen egingo den, ikuskizun horren karira, pixkat ikuspegi, erregintzaren ikuspegitik, eta gero Javi Bucesen liburuaren bidez, eta beste ekimene batzuen bidez, pixkat akademiaren ikuspegitik, edo zientziaren ikuspegitik, zer gertatu zen, ezta? Berak oso ondo azaldu du nola, bere lana dela, dokumentatzea zer gertatu zen, eta gero, bakoitzak atera ditzala, nahi dituen ondorioak, baina gutxienez, hori aztertu, hori dokumentatu. Nik uste ere, berrietan entzun deguna oso kontraste handikoa da, ezta? Bihar Zarautzen herrigintzako ikuskizun interesgarri hori ingo den bitartean, Nafarroako kaleetan, Iruñan, Bianan edo Herriberrin, hor borboiak paseotxo bat emango dute, eta nik uste nahiko deigarria da justu aukeratu izana biharko eguna, ez da kasualidadea. Edo eta Bilboko kaleetan ere, Zarautzeko lokal publikoak debekatzen zaizkien bitartean, egiteko Txikita Otagieren erakusketa Iratzar eta Olaso Dorrea fundazioei, Bilboko kaletan Guardia Zibilak ate irekien jardunaldi bat antolatuko du, beraien armak erakusten, ezta? Nik uste nahiko salagarria dena den, nik geldituko nintzateke Txapasen baikortasunarekin, ezta? Asko gustatu zait, nola esan duen pazientzia behar dela, eta denborak joango dela bakoitza bere lekuan jartzen, eta antifrankismoa kritikatzen dutenek joan beharko dutela haien burua hobeto kokatzen, eta nik uste, bataila hau irabaziko dela, eta memoria ondo egiten bukatuko dugula denon artean. Buruarekin ez egiten zenuen, zuretzat ere ez da kasualitate? Ez da bat ere kasualitatea. Nik ere atzo Bilboko Guardia Zibilaren ate irekiena ikusi nunean, esan nola posiblea. Bai, ez da kasualitatea, dena intentzionalitate batekin egiten da, edo ez da egiten, baino hori bilatua da, eta hori Unaik aipatu duen bezala, eta Txapaseke bakoitza bere lekuan jarriko gaitu denborak, baino ez dugu utzi behar hori bere horretan gerta dadin, hori egiten gertatuko da, eta bakoitzak bere alea jarri behar dugu memoria hori justua izan dadin, eta erakutsi dezan ikuspegi askotatik, baina gertatu zena erakutsi dezan. Atzoko solasaldian, azkeneko galdera, Javi Bucesek senidei helarazizien, eta galdetu zien, ea 50. urte hurren honetarako ea zer espero duten, edo eta zer nahiko luketen, eta bate egin zuten, bai Mikel Paredesek eta Mertxe Urtuzagak, hor Euskal Autonomia Erkidegoko errekonozimendu hori bazela, baina Espainiar Estatuaren garaia ere bazela. Espainiar Estatutik ere errekonozimendua behar zutela, ez dakit, alakorik espero duzu ezuek, etorriko denik noizbait? Noizbait, nik nahiko nuke, baiet. Gaur-gaurkoz egoera dagoen bezala, nik zaila ikusten dut, eta horrutzeko dut, bai. Unai? Nik uste barkamenaren kontzeptua oso kontzeptu katolikoa dela, eta nik barkamena baino nahiago nuke onartuko balute gertatutako guztia, ezta? Ze oraintxe bertan onartzen den gauza bakarra da oso partidista, oso alde bakarrekoa, eta ez da kontatzen gertatu zen guztia, ezta? Etengabe ari dira deslegitimatzen bakarrik alde bat,
lehen esan dudan bezala nik uste azken helburua dela independentismoa deslegitimatzea, eta zentzu horretan gutxienez ni postuko nintzateke edo ase geldituko nintzateke onartuko balute gertatutako guztia. Horre aipatu dugu lehen ere, uda honetan eta elkarrizketetan ere aipatu dugu, hor zalaparta ere izan dela fitxengatik, ala zarautzeko kartelagatik, justuki aipatzen zen baita ere solasaldian, horre transmisio lana elementu grafiko hauen bitartez egin dela, ez dakit, pixkat ere, ez dakit, batzuetan ematen du apur bat tristeare izan daitekeela hori, zer eta, azkenean gizartearen talde batek ere kexu izaten da, kartelengatikan, margoteketengatikan, baina pixkat ere hori ere bada azken errekurtso ere bihurtu direlako. Vale. Bai, nik uste dut botererik ez daukazunean. Botere posizio batean ez daudenean, botereak ez dituen tresnak erabili behar dituzula adierazpen diferenteak egiteko. Eta kasu horretan, Euskal Herrian kartelgintza, pankartagintza oso errekurtso erabilia dira sektore askotako aldarrikapenak egiteko, pentsiodunen manifestazioetan, ekologismoaren aldekotan, feminismoarenean, eta baita arlo politikoagoan ere. Orduan, iruditzen zait, kalean presentzia handia duten errekurtsoak direla, eta kasu honetan kaletik ezabatu nahi izan dela, abuztuaren 12aren bueltan, esango nuke izan zela Santa Barbarako pareta horretatik bota zenean teloi handi hura, eta zakit nola kalifikatu, ez dut kalifikatu nahi ere ez, baina agian hori da azken errekurtsoa gaur-gaurkoz. Unai? Bai, herrigintzaren esku dagoen adierazpide bat da, ez da, kartelgintza, nik uste oso garrantzitsua dela, alduenak iritzi artikulu bat idazten du prentsan, baina, nik uste gehiengoak ezin duenez, edo ez daukanez hain erraz hori egiteak, hartzen du eskura daukan adierazpide mota, eta kasu honetan kartelgintza nik uste garrantzitsua izan dela, memoria mantentzelan horretan, eta baita ere, ideiak zabaltzeko zeregin horretan, beraz, nik uste hori kendu izana, errepresioa ere alde horretara eraman izana, kartel jakin batzuk batez ere politikoak debekatu izana zenbait kasutan, baina beste batzuk sustatu izana, esan nahi du, zabaltze mota hori ere garrantzitsua dela eta min ere egiten dela bide horretatik, ideiak ere zabaltzen dira bide horretatik, eta zentzu horretan oso adierazpide garrantzitsua ere oraindik ere badela. Akaso nahi zuri ere propioki ere aldizu aldetu arkitekturak ere zer nolako lotura izan dezakeen mezu hauekin, horre Txapasek elkarrizketan nabarmendu digu adibide gisa Oteizaren apostulen frisoa. Erabatekoa, eta baita ere oso interesgarria da zer nolako ibilbidea egingo duten Zarautzen. Ez daude lekuak erabakita kasualidades, ezta? Hemen gertatu zen hau, beste horretan gertatu zen beste hori, eta beraz fisikotasun bat dago ematen duena gertatutakoaren ez dakite oroimen oso benetakoa, ezta? Oso jakina da, ez dakite, Auschwitzeko epaiketa batean nola ukatzen zen gertatu zena, eta azkenean arkitekto bat ere joan zen frogatzera zer nolako zutabe bereziak zeuden Auschwitzeko barrakoietan, eta nola hortik sartzen zuten gaza naziek, ez da? Azkenean, lekukotasun fisiko horiek, eta Zarauzko kasuan, azken portun, ustete bizi izan zela txiki, edo Plaza Gorria aipatu du, bertan gertatuko zen beste zerbait, eta hor joan da azaltzen hiruzpalau leku, oso garrantzitsuak dira lekukotasun fisiko hori ematen duten eraikinak. Gasteizen lehen aipatut Martxoak 3, hemen oso garrantzitsua da eliza bera mantentzea, eta inzuzen horrexeatik ere utzi dute erortzen, ez da, neurri handi batean. Beraz, oso kontutan izan behar dugu lekukotasun fisiko arkitektoniko horiek ere lagundu dezaketela memoriaren osatze lan honetan. Goizeko 10:25 gutxi direla ere, fisikotasun hori izan duen bestelako urte hurren bat ere nabarmenduko dugu. 40 urte igaro baitira, Baionako Monbar hoteleko atentatutik galek egindako odoltsuena 4 hamarkadaren ostean hildakoak omendu dituzte Baionan.
Galek Baionako Monbarrotelean Inazio Astea Suinzarra Hernaniarra, Sabine Etxaide Zestoarra, Agustin Irazustabarrena Astigarragarra eta Jose Maria Etxaniz Urretxuarra erail zituztela 40 urte bete dira, irailaren 25 honetan. Lau Euskal Errefuxiatuen senitartekoek Egiari Zor Fundazioaren laguntzarekin lore eskaintza egin dute, Galek egineko atentaturik odoltsuena gertatu zen lekuan bertan. Baionako Paneko Karrikan. Ibilbide mingarri izan da gurea. Estatuaren bortxa pairatu dugunon bidea. Gure senideen aurka eragindako krimenen aurrean justiziak ez duelako gure aterik jo. Orokorrean, egon den impunitatea naturalizatu delako eta orain arte guk pairatutako bortxaren gaitzespen orokorren galen ardurak ekidin dituztelako. Mingarria da oso, baina guk mina bertute bilakatu nahi dugu. Gure bizipenek balio dezatela berriz ez gertatzeko. Ez hemen, ez inon. Ez orain, ez gero. Ez dagoelako estatu arazoirik ahalbidetzen duena boteretik gisa eskubideak urratzea. Lau pertsona hil zituzten tirokatuta eta posgarren bat zauritu zuten. Urte batzuk geroago hilketaren autore materialak epaitu zituzten Marseillako 2 mertzenario. Epaiketan zehar Estatu Espainiarreko zerbitzu sekretuek kontratatu zituztela aitortu zuten, baina ikerketa hori froga faltagatik itxi zuten. Familiarrek pozez hartu dute oroimen ekimena antolatzea, badira 40 urte gertatu zen sarraskia gogoratzea mingarria izan arren. Begoña Asegin-Olaza, Jose Maria Etxanizen koinatak hitz egin du ekitaldiaren jarraipena egin duen kazetarekin. Eta gero kotxe hartu eta etorri ginen Baionara, aber zer egitea zegoen, eta eta hemen laguntza handiak gendun, komite refusiatuen komiteakin euki gendun laguntza, beraie lagundu ziguten gauza guztik. Eta egia da, oso galduta dauzkagula, gero ordu batzuk hor daude, ez dakigula oso ondo zertatu zen, porque xok egoera hortan gauza batzuk ahaztu egiten die. Eta gero batez ere oso horra izan zen, gorputzak eraman genituenean gure herrietara, polizia eta oso desatsegina izan zen dena, etzeguten ezer egiten utzi, eta dena oso gorra. Hildakoen familiek lore eskaintzan parte hartzeko gomita luzatu zieten, hainbat erakundetako ordezkariei eta erantzuna nahiko zabala izan da. Arratsaldean segida izan dute memoria ekintzek, Reduit plazan memoriaren ibilbidea egin dute, Galek egineko hainbat atentatu azaldu dituzte, eraso horiek gertatu ziren tokian bertan garaiko argazkien artxiboa baliatuz. Eta ibilbidearen ondotik Monbarrotela zenaren parean, Paneko kalean, ekitaldi politikoa egin dute. Hori esek atzokoan 40. urteurren horretan egindako ekimenak, baina bada ere, heldu den astelehenean egongo den beste ekitaldi bat, zehazki gogoan izango duzue, Gogora Institutuak astelehenean inauguratuko duela atentatuari eta estatu terrorismoari buruzko erakusketa Donostian. Ez da asko jakin, gal mota ezberdinak ere nabarmenduko zirela aipatu dute, gal politikoa, gal urdina poliziari dagokiona, gal berdea guardia zibilari dagokiona, pixkate hori sebera iragarri dute, 14 panel ere izango direla, eta guzti hau heldu den astelehenean Donostian izango da. Ez dakit, ikusita zer nolako zalapartan murgildu garen uda honetan, ez dakit, jakin nahi nuke, ze aurre ikuspen edo eta ze esperantza duzuen honen bueltan edo intrigarik edo ote duzuen, Unai? Ikusten nahiko deigarria da, oaintxe aipatu dezuna, zer nolako ñabardurak egiten diren galaren aurrean, ezta? Kolore urdina, marroia, horia, laranja, eta gero bestaldetik dana da eta, ezta? Zer nolako, ez dakit, bi raseroko neurketa mota hori dagoen, ezta? Dago interes bat beste guztia zera saku berean jartzeko. Ikustet hemen oso deigarria da data, ezta? 1985. 40 urte betetzen dira, 1985 demokrazian, ezta? Ustezko demokrazia horretan. Eta esaten dut hau, dana saku berean sartzeko asmo horretan, beti esaten da, gehienez ere, onartzen da, gauza bat zela frankismoaren kontra borrokatzea, baina gero demokrazia beste gauza bat izan zela. Nik uste, nahiko interesgarria esan dela, lehen Javi Bucesek esan du frankismoa etzala
Frankoren eriotzarekin bukatu, ezta? Eta nik uste Monbar hotelean gertatutakoak oso argi uzten du, nola Espainiako gobernuak 4 pertsona hil zituen bertan, eta Frantziako gobernuak ez zuen ezertxo ere, piperrik ere egin gertatutakoa oztopatzeko, eta ez da ere ondoren ikertzeko, beraz, demokrazian, ustezko demokrazian ere jarraitu zuten hainbat urtez, eta honek erakusten du gutxienez 10 urtez jarraitu zirela frankismotik zetozen jarduerak gertatzen. Bai, nik ere irakurketa antzekoa egiten dut. Geldituko naiz, elkarrizketatutako emakumearen izena ez dut gogoratzen, baina berak aipatzen zuen ez dadila ez orain ez inoiz errepikatu, ez? Transmisioaren garrantzia azpimarratuko dut, unaik aipatzen zuen horretatik. 75-tik 85-erako bitarte horretan ustezko demokrazia batean geunden, herri bezala, eta gertaera honek zalantzan jartzen du benetan demokrazia hori demokrazia ote zen, edo nolako izaera zuen demokrazia horrek, eta transmisioa ezinbestekoa da, gazteoi erakutsi behar zaigu, edo baliabideak eskaini behar dira guzti honek ez dezan egunerokotasuna galdu, presente eduki dezagun, eta etorkizunari begira ere jakin dezagun nondik abiatzen geran. Pixkat aipamen hau ere eginda aurrera egin beharra dugu. Atzokoan Bilboko udalak kontratatutako saneamendu zerbitzuko langilek geldiarazi baitzuten Bilboko udaleko osoko bilkura 14 urte soldata igoerarik gabe daramatzatela salateko, eta bertan jazoera bitxia ere izan zen. Horren aurrean, Juan Maria Alburto alkateak behin baino gehiagotan eskatu zien udalbatza zaintzen ari ziren udaltzainei eraikina usteko. Pido a las personas que se han levantado que se sienten y que no hablen. Pido a las personas por segunda vez que se sienten. Pido a las personas por tercera vez. Pido a la policía que les retire del pleno. Pido a la policía que les retire del pleno. Pido a la policía que les retire del pleno. Pido a la policía que les retire del pleno. Pido a la... Vamos a ver, ¿qué pasa aquí? Azkenik langileak bere borondatez atera ziren kexuka esanez harrigarria dela Akziona bezalako enpresa batek udaloni barre egitea. Salatu dute hau izan dela euren mezua Bilboko alkatearen aurrean entzunarazteko modu bakarra. Frivolizatu gabe, hemen hor lan gatazka bat badago, eta hori delako lentasuna daukana, baina behintzat kortea oso bitxia ere bada. Juan Maria Burto alkatea eskatu udaltzainei horre manifestatzen edo kexuka dabiltzan langile horiek plenotik kanporatu ditzatela, ez dakit, deigarria da, agintea duenak horra agindua ematen du, baina gero ez diote erantzuten, ez dakit, bitxia edo frika behitzat edo atentzia ditzen duen kontua ere izan daiteke. Bai, oso kuriosoa egin zain niri ere, ez dakit desobedientzia jarrera bat izan zen udaltzainen aldetik, hori Aburtori kasurik ez egitea, edo, nire ustez albistea hau bada, baina zuk esaten zenun bezala fokua ez dugu kendu behar, langile horiek beraien soldata igoera aldarrikatzen ari zirela, ondo irakurri badet, 14 urte, duela 14 urtetik ez dutelako soldata igoerarik. Orduan, nire ustez, hori ez dugun frivolizatu eta arreta benetan langile horien protestetan jarri beharko genuke. Unai, zu legebiltzarkidea izan zara, eta okerrez banago izan zinen, horre Julen Arzuaga eta Jusa Polen arteko keinuak ere egon zirenean, ez dakit, orduan zuzenean, ez dakit, gertatu zen alakorik edo? Bai, kasu hartan, ni ez nengoen oraindik, baina gaizki gogoratzen ez badut EH Bilduko legebiltzarkidek ospa egin zuten gertatzen ari zelako.
eta bai, bueno, kasu hartan etzen inolako eskuartzerik hartu presidentearen partetik, Jusapolek, bueno, alako keinu mehatxugarriak egin ez ditzaten. Nik uste Bilboko kasu honetan, nik sentsazioa daukat, hau datorrela duela 3 urte gertatu zen gertakari batzuetatik, garai hartan plenoan ere, keja batzuk egon zen, bueno, beste keja bat, baino kasu hartan udaltzainak ziren, kejatzen ari zirenak, jarri zituzten pailazoen sudur gorri batzuk, eta horre gertatu zen gauza, bueno, bitxi bat, desalojatu egin zituzten baita ere, aburtok desalojatu zituen, eta ja joan zirenean mikroa geratu zitzaion irekita, eta entzun zitzaion aburtori que bien os balan ari de payasos. Eta nik uste izan dezakela zerikusiren bat atzo gertatutakoak horrekin, ez da, horre egon daiteke, bueno, estilo txusko baten eta langile batzuen arteko ezin ondo eramana. Esan bezala hemen garrantzitsuena da segertatzen ari den langile horiekin, nik uste gainera gaia potoloa da, fondoan dagoena baita, bueno, alde batetik hemen akziona berriz ere agertzen zaigu Zerbinabar kasuan bezala, ez da, nik uste enpresa honen jarduna ja zalantzagarria da alor askotan, ez bakarrik lan baldintza duinen kasuan, baina nik uste funtsean dagoena da zer nolako lanak subkontratatzen dituzten gure udalek, ezta? Eta nik lotuko nuke gatazka hau ere, Gasteizen dagoen bizerren gatazka luzearekin, berrietan ere aipatu da, bete direla 6 hilabete gatazka hori hasi zenetik, eta berriz ere udal zerbitzu batzuen subkontratazio bat egiten da, kasu honetan Florentino Perezenak izandako enpresa batzuen filial bati. Nik uste berrikusi egin behar dugula zer motatako lanak subkontratatzen ditugun gure udaletan eta zer nolako baldintzetan kontratatzen diren. Eta beraz, nik uste aldugun bezainbeste berreskuratu egin behar ditugula kontratu horiek eta zuzenean zerbitzu publikoetatik eskaini. Unai, onartuko diazu komentario bat, atzo legebiltzarrean izan ginen Euskal Herriko Pentsiodunen Mugimenduaren herri ekimen legegilearen berri ematen, eta atentzioa deitu zidan, horre hautetxen arteko keinuak oso nabariak direla, telebistatik ez dugula hau hainbeste atzematen, baina ez da hainbesteko azterketarik egiten, ez dakit bat egingo zenuke keinuen nabaritasun horretan? Bai, nik uste egon zitekela kamera bat legebiltzarkide bakoitzaren aurpegiak zoom gertu batekin erakusten, eta ez da beharrezkoa irakurtzea Espainiak, oso ondo ulertuko litzateke bakoitzaren keinuak, eta askotan oso esanguratsuak dira. Goizeko 10 gutxi direla, aurrera egin beharra dugu, izan ere pistak bete dira eta ezagutu da Donostiako Zinemaldiko film sorpresa Guillermo del Tororen Frankenstein izango da, Jakob Elordi euskal jatorriko aktore ezaguna izango delarik protagonista, baina gaurkoan ere etorriko den bestelako festival baten berri ere eman beharra dugu. Gaua filmak emango diolako hasiera, beldurrezko zinemaren asteari, heldu den urriaren 31an, Kursalean bertan, eta astea azaroren 7 bitartean garatuko da Antzoki Zarrean, ala Victoria Eugenia Antzokian, Donostiako beste agertoki batzuetan. Gaua Paul Urquijo Alijok zuzendutako 3. film luzea da, Errementari eta Irati filmen ondoren. Zuzendariaren aurreko lanetan bezala, fantasiaren eta errealitate historikoaren kodeen artean mugitzen da, baina oraingoan 17. mendean girotutako euskal mitologiako gauaren munduan murgilduta. Filmak gaueko izakien mundu kezkagarria eta landa eremuko sineskeriaren iruditeria uztartzen ditu, misterioz, emozioz eta epikaz blaitutako unibertsoa sortzeko. Gurekin daukagu Paul Urquijo, bera, egunon? Egunon. Gaua Euskal Herrian ikusteko aukera izango dugu laister, ez dakit, zer aurre ikusten duzu, intriga edo interesa badago? Somatzen dut. Nik bai daukadana da irrika ez erakusteko. Iratirekin bezala, kasunetan, herritik jasotako beldurrezko historia, gaueko historia guzti horiek,
berriari berriro emateko aukera, ez? Eta hori oso gogotsu, gainera beldurrezko astean ikusiko dugu, Kurtxalean, beraz sekulako proiektzioa izango da. Ba, girotuko dugu elkarrizketa, gaua filmaren soinu batzuekin. Zorgin zitara pistoria lunak Gaua garrapatuz gero Oazi iesi eta etxerako biderik ez bereizi Soinu aski iradokitzaileak dira hauek, ez dakit, zer transmititu nahi izan duzu gaua filmaren bitartez ikuslari, Paul? Bueno, alde batetik, da pixat komentatzen izuna, ez, txikitatik jaso ditudan euskal mitologiako beldurrezko historia guzti horiek, ez, igual alde batetik txikiei kontatzen zizkigutenak, ez, gauean ez barneratzeko dauden arriskuengatik eta bar, hor sortu ziren, imaginatzut baserritan eta holako lekuetan sortu ziren historiak. Eta gero bestalde batetik ere, 17. mendean sortu ziren beste beldurrezko historia batzuk, hauek gehienak ez, igual guztiak gezurrezkoak, Akelarrei buruzkoak ez, bertan sortu ziren sorgin hoien eta Akelarre hoien historia beldurgarri eta ere zirraragarri bizualki historia horiek, eta guzti hori hartu eta erabatean geure egin ere, ez? Osa, igual kontatu ziren gezurra horiek geure egin gutaz hitz egiteko, eta gero niretzako bada askatasunari buruzko pelikula bat, ez? Pixat igual daukun pertsonaia hau Junen Ogeiraz interpretatua, Katxalin, bere baserretik ihes egiten du, daukan egoera larria dela eta beti esaten zaigu, gauean barrena sartzen da, eta beti esaten digute bide zuzena jarraitu behar dugula, eguneko bide zuzena ez, jaunaren eguneko bide zuzen hori, eta batzutan bidetik atera, gauean barneratu, eta norberaren beldur horiek enfrentatu behar dira askatasuna eta zoriontasuna lortzeko, ez? Pixkat niretzako pelikula pixkat abstraktoki horri buruzua. Esan duzu, txikitatik jasotako historia, baina hor noski dokumentazio lan bat ere badago. Zuretzat zeintzuk dira halako lanak hau bera bezala errementariala irati bera egiteko iturriak? Haude mitikoak ezakite, Barandiaran, Resurrección Maria de Auskue, Baroja, olako klasikoak badaude, gero gorokoak egon dira ere, bauzkagu kontemporaneo asko haien lanak hartu dituztenak, eta gaur egun liburuak behin eta berriro ateratzen dituztenak, eta gero ere, nola ez, hauek Pierre de Lancre eta olako jente irekizako putaseme batzuk, sortu zituzten gezur horiek, liburutan gainera jarrita, ez? Hor dagoen imagineria ilun eta beldurgarri hori ere hortik ere jaso dut. Goiz honetan, hemen saioan asko hitz egiten ari gara memoriaz edo eta transmisioaz, ez dakit puntu bateraino ere, noski, zure lanak askoz ere artistikoagoak dira, baina badu ere memoriatik edo eta egiaren berreskurapenetik? Niretzako, nik fikzioa egiten dut, eta gaina fantasia egiten dut, ez? Eta fantasiaren arloa eta espazioa beti izan da errealitateaz hitz egiteko tresna bat, ez? Hartzen baduzu jaso izan diren historia eta mitologiako ipuinak eta bar, garai bakoitzean ikusi dezakezu ze goera soziopolitikoa edo kulturala edo zeintzu ziren garai horretan bizi ziren pertsonen kezkak, beldurrak, desiroak, ez? Hartzen baduzu joaten mazara Greziara adibidez, ikusi dezakezu Grezian zuen mitologian, bertako garai horietako zeintzu ziren beren mobidak, ez? Eta kontua da, zuk
gaur eguneratu egin dezakezula. Osea, erabili ditzakezula mito horiek gaur egun daukagun egoera hitz egiteko, eta Euskal Herriko mitologiarekin berdina gertatzen da. Orduan, niretzako beti da hausnarketa bat, zer gertatzen zen garai horretan, zergatik ailegatu zaigu guri, ailegatu zaizkigun ipuin horiek guri, eta nola ailegatu zaizkigun, ez? Osea, aski interesgarria da adibidez, nola inkisidorek sorginei buruz nola hitz egiten zuten, eta geneukan zuten sorginei buruzko ikonografia hori, baina orain guk gure kulturan, Euskal Herrian adibidez, sorginak izaki positibo bezala ikusten ditugu, ez? Zergatik da hori, ez? Orduan, guk hartzen dugu fikzio hori, ipuin hori, eta transformatu egiten dugu guk gaur egun garenari buruz hitz egiteko. Orduan, nik bai egiten dudana da, ikonografikoki, beldurri gabe, fantasia erabili, eta hori ez forma errealista batean, baizik eta errealitateari buruz hitz egiteko, ez? Niretzako fantasia beti da oso tresna poteretsua horretaz hitz egiteko. Guzti hauekin gelditzen gara, Paul Urquijo, zinema zuzendaria, eta esandakoa urriaren 31 gaua filma, Donostiako beldurrezko zinemaren astean. Eskerrik asko Goizonetan gurean izategatik. Mil esker. Ez dakit, aipamen txiki bat egiteko tarte dagokagu, bere garaian jota soibili ginen hitz egiten mitoariari buruz, badira erreferentere, errementari, irati eta gaua seguraski ere bihurtuko dela. Ez dakit, badago, nabaritzen duzu interesen bat Euskal Gizartean, hor mitologiari buruz, edo ez dakit, modan dagoen elementua izan diteke? Nik uste baietz, hori ez da kasualidadea, aipatu dituzun pelikula guzti horiek, orain mitoaroa ere egin du zetak taldeak, interesa dagoela argi dago, San Mames 2 aldiz beteko du ekainean, ilunbe ere ez banago kerriru egunetan bete da, niretzako oso pozgarria da mitologiari buruz horrelako grina egotea Euskal jendartean. Unai? Nik uste talako arrobi bat daukagu geure lurraldetik ere sortua, ezta? Mitologiaren alorrean, ez dakit, oso ohituta gaude ikustera Estatu Batuetako pelikuletan, ez dakit, Grinch eta Gremlins eta alako, behaik asmatu dituzte behaien monstruak eta behaien mitoak, eta nik uste badago lagogo bat ere geure mitologiatik sortzeko ikuskizunak, eta, oso interesgarria izan daiteke, nik uste Paul Urquijok adibidez, oso ibilbide, oso universo propioa sortzen ari da, baina geure guztionak diren mitologiako izaki hoiekin produktu berriak sortzen, eta oraingoz oso interesgarria izaten dira, eta gogoekin utzi nau gaua ikusteko. Hori da, gogo horiek nik uste partekatuak direla. Mila esker Goizonetan gurean izateatik, Malen Dominguez eta Unai Fernandez de Betoño. Nahi duzuen arte? Bai, ondo izan. Arte. Goizeko 10 dira ezagitaldeak berri pozgarria dakar zalentzat 23 urteren ostean kontzertu eskainiko dute euren ibilbidean hain esanguratsua den txokoan, Oihalumen 2026 urteko urtarrilaren 5 Itxaso Leon, egunon? Egunon, Pelle, egunon entzuleok lehen kontzertu eman eta zehazki 31 urtera Hernaniar Trikipop taldea agertokira itzuliko da Oihalume dantzalekuan, etxean. Garki genekan Oihalumen izan bertzula, gure etxea dalako horra ziginean, hor bukatu genuen, eta zerbait egiteko den, horren egin genuen. Hala mintzatu da Xabi Solano EITB-ri eskainitako adierazpenetan. Taldeko kideek gogoratu dutenez, 8 urteko ibilbidean Euskal Herriko ehunka herri ezagutu, maketa bat atera, 850 kontzertu inguru eman eta 1988an kaleratu zuten lehen diskoa, etzakit eta urtebete geroago berriz goiz edo noiz. Garki genekan Oihalumen izan bertzula, etxea 85an hasi ginen errege bezpera batean, urtarrila 5ean, eta gero gainean 2003an urtarrila 4ean utzi dugu. Makina bat kontzertu eskaini zituzten hemen Euskal Herriko mugak gainditu eta Estatu Batuetan ere jo zuten 1987an. Trikitisa eta pop musika arrakastaz uztartzen zen garaiak ziren eta beste hainbat taldek ere erabili zuten formula hau. Kaleratutako 2 diskoetan Jon Garmendia Txuriak sinatu zituen letrak.
Aspalditik leku askotatik esan digute, bueltatzeko, jotzeko, beti gure gauzetan egon geha. Baina egia da, taldekideak ez dugula sekula galdu harremana, ez? Guk nahi duguna da, ezakit izatea, ez? Jendeak beti esan izan du gaiunien, hori faltatzen du, ez? Gogoan hori du. Urriaren batean jarriko dira salgai sarrerak, baina aurreratu dute gutxi izango direla. Egun hortako zerbait berezia prestatzen gaude, dute zer aurreratu nahi, baina oso berezi izango da eta polita. Itzordu berezia hortaz hurrengo errege bezperakoa. 3 hamarkada baino gehiagoren ostean berriro ere oholtza gainean arituko dira Xabi Solano, Jon Mari Beasain, Aitor Zabaleta eta Ander Barrenetxea betiko indar eta sinadura propioa izango duen kontzertuan. Eta beste kontu bat, Gasteizko lorezainen grebak 6 hilabete bete ditu ostiral honetan. Aldarrikapen gisa langileek manifestazioa deitu dute gaur arratsaldeko 6:30 aurrera hiriko bizilagunek borroka justu honi babesa eman diezaioten. Hiriko parkeak, lorategiak eta gainerako berdeguneak mantentzeko udalak azpikontratatutako Enbiser enpresako langileek iragan martxoaren 26an hasi zuten greba duela urte erdi, beren lan eta soldata baldintzak hobetzeko asmoarekin. Harrezkero hainbat bilera egin dituzte lan harremanen kontseiluaren zerbitzuan, azkena joan den asteko ostegunean, eta hoietan ez da oraingoz aurrerapen garrantzitsurik izan. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Aipatzeko berririk ez dugu errepideetan, Iker Ibarruzeak ekarriko digu eguraldia. Ostiral honetan eguraldiak azkenean egonkortzeko bidea hartuko du. Goizean behelaino trinkoa agertuko da barnealdeko hainbat bailaretan, hala ere goizean zehar orokorra mintzat eguzkiak xurgatuko du behelaino hau eta eguraldi eguzkitsua nagusituko da. Kostaldean hodei baxu bat agertuko dira, bereziki Gipuzkoako kostaldean eta Lapurdin. Hala ere hauek ere goizean zehar pixkanaka desagertzen hasiko dira, urdinguneak nagusitzen joango dira eta eguerdi arratsaldeko lehen ordurako giro bikaina nagusituko da. Arratsaldean ia ez dago hodeirik ikusiko zeruan eta eguraldi eguzkitsu eta eder batez gozatu ahalko da. Haizeak goizean aldakorantzean joko du, barnealdean hego ukitu batekin, arratsaldean lurralde osoan iparraldekoa nagusituko da, baina orokorrean ahul ibiliko da. Temperatura minimoak antzeko jarraituko dute, 2 eta 12 gradu bitartean errendituko dira, eta goiza txoko batzuetan hotza izango da, bereziki Araba eta Nafarroa erdialdean. Maximoak aldiz gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 17 eta 20 gradu bitartean errendituko dira maximoak, eta hego isurian 19 eta 23 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, herriberan. Hoxek, orain artean nabarmentzekoak, eskerrik asko Itxaso. Bai, asteburuan pegi. Berdin eta agurtu beharra ditugu ere, bigarren kafeako kideak, Goiuri Ezeiza eta Inigo Asensio, egunon? Egunon. Ez dakit entzun duzuen, baina ez dakit taldeare bueltan datorrela. Entzun dugu, bai, entzun dugu, eta bapatean sekulako deixabuak eduki ditugu, eta hemen agian aipatuko ditugu gure etzakiten ditugun oroitzapenak. Ipa. Bira, adion beharko dugu orduan. Baina bestelare zinema gaurkoan, eta gaurkoan azkeneko saioa Zurriolatikan, zakit, alakoak borobiltzeko bizka kontu bereziak ere izaten dira, egongo da zerbait berezirik gaurkoan edo dena izango da berezia. Bai, noski, egunero da berezia, bigarren kafea hemen, zinemalditik egiten dugulako, hemen Zurriola etorbidetik, Ursalparetik, baina gaur, gure azkeneko eguna izango denez hemen, Maria Romero Laspiur etorriko da, eta berarekin aipatuko ditugu, zinemaldiko egun hauetan, azkeneko aste honetan, egon diren, jantziak, soinekoak, lookak, outfitak, bera diseinatzailea da, eta berak bere moda ikuspuntotik aztertuko du, alfombra gorrian zer ikusi dugun, nahi genuen berarekin aipatzea, eta egun batzuk pasa dira, beraz, berak zerrenda osatu du, eta ikusiko dugu. Momentuz badakigu asko gustatu dela, Josune Arakistainek aurrekoan Euskal Zinemaren galandian, zeraman soinekoa, horrela eskupilota moduko batzen, eta holako kontuak izango ditugu, baina noski, aurreko egunetan bezala, aktore, zuzendari, denetarik egongo da, Josean Bengoetxea etorriko da. Urtero zinemaldian ikusten dugu, urtero badu proiekturen bat zinemaldian, eta berarekin hitz egingo dugu. Horrez gain, Anuska Aristimuño etorriko da, berak Hombre Bala zuzendu du Mikel Erentsuni buruzko dokumentala, ea zer kontatzen digun. Aitor Etxeberria ere etorriko da, musikak garrantzia handia dauka zineman, eta berarekin musikaz ariko gara, eta amaitzeko Jon López, Euskadiko filmategiko kidea etorriko da, eta 100 metro pelikulez
Hitz egingo digu, pellizuk 100 metro ikusita daukazu? Ez dago bat ikusia. Nola, eta liburua irakurrita daukazu? Ez da ere. Ez da posible, Pelli. Bai, balakoak ere posible dira, baino... Noski posible direla. Hori da, 100 metro? Baino, bueno, jakin badakit, Ramos Naizar Vitoriaren novela, 100 metro, tiroketa, eta pixkat nondik nora doan, ze, noski, gure kurrikulumaren parte ere bada, 100 metro liburua, baino negia esan, irakurri ez genuen irakurri osoki, klasean. Bueno, ale bat topatuko dut eta bidaliko dizut. Bira, eskertuko nuke. Nik Pellirekin bat egingo dut, eta nik ere Pelli ez dut novela irakurri, beraz, ez zaitezela bereziki gaizki sentitu. Gauzak diren bezala esaten hasita. Ez kezkatu, baina bira, esan duzutela gaur arropetaz eta alakoetaz hitz egin behar duzuela, horre, proposatzeko gomendioetako bat, ni behintzat, zinemaldi honetan eleganten ikusi dudan pertsona, Eneko Sagardoi da. Ara? Eneko beti dela seguru bat, baina... Raia diplomatiko dun traje gurutzatu horretaz galdetu. Bale, galdetuko dugu. Etxeko lana jarri dizkizuet. Bai, oso ondo. Baina, bueno, hauekin gelditzen gara, eskerrik asko. Eskerrik asko, Pelli. Eta gure partetik besterik ez. Joateko tenore aldu zaigu. Ondo segi, egun politxa izan, aio? Naiz irratia.